Bueno, arratsaldeon eta lehenik eta behin eskerrik asko honea bertara uzaten danoi. Hasi aurretik ohar txiki bat nahiko genuke izen ematian inguruan. Arrazoi, izen ematia jarri izanan arrazoia sinplia da. Azpeitiko mediatizazioa ikusi genunean eta kontuan izan da hemen dakaun areto honek 80 pertsonako aforua dakala, bi helburukin jarri genuen izen ematia. Alde batetik zestuarran asistentzia lehenestia eta bestetik bi saio egiteko beharra baleo, bi saio egitea. Antolakuntza arrazoia izan zen, bai, hori argitu nahiko genuke hasi aurretik. Bigarren, ja pixkat edukira joz, nik sarrera txiki bat ingot, motx-motxian, bilera honen, batzar honen helburua da, egitasmoan bilakaeran berri ematia, alegia udalak daukan informazioa zuei herritar bezala ematia. Hori lehenengo zatian, hitzartzean lehenengo zatian egingo ertxinek, eta gero udalaren ikuspuntua ere azalduko deu, daukan informazioa azaldu ondoren. Bai, nik hause esan da, hitza ertxinik pasako jot, eta ertxinek azalpena bukatzeunean zabalduko deu galderakiteko tartia. Bale? Eskerrik asko. Bueno, atzalde ondanoi, ez gaude sistema sofistikatu betara bate gutxuta eta orduan disfuntzio mateo tokako baliz ulertuko zu eta barkauko iguzue. Apur bat, nereak esan duenan hildotik, saiatuko gea, alik eta laburrena egiten, esan edo hemen esan gabeko ezer estegulako izango, eta gero nik uste da ariketa honen helburua besteak beste dela guztion arteko, ez dakitez, bakoitzaren sentsazioak orokorrian, badakigu, polemikoa da, eta elkartrukatzea eta guk azkenean gure herri txiki honetan gu bizigea eta gure arteko alako ez dakit, helburua behintzat guri gustatuko litzaiuke hemendik denok sentsazio esan dezagun eraikitzaile batekin ateatzea, ez da ikuspegi ezberdinak daudela kontu honekin aintzat hartuta. Orduan batetik gai ordenean, azalpen orokorra esan testu ingurua, orokorrian, bizigun egoera honen testu inguru bat, piskate azalduko genduke, ondoren proiektuaren xehetasunak, gero udal gobernuaren iritzia, dagoenaren inguruan, eta gero igual, piskate herritarren galderak, ekarpenak, gainontzeko iritziak. Esan hau ere, ez dakit, foko mediatikoa Azpeitian jarri zan, beste Azpeitin gizue enpresak parte hartu zula, esan behar da, enpresa zestura etortzeko presegoela, baina guk pentsatu momentu nazieran udalak bentsat herritarrekin egitea lehenestia ikusten genuen guk, eta gero ikusiko balitz, gero bukaeran esango dugu, pixkat epeak nola dian, eta gustatuko litzaiuke ariketa bat egiti harri bezala, eta horrikusiko baliz ja enpresak xehetasun tekniko guztiak emateko ordean egila da, momentuan ere ez dagoela tekniko beste munduko informazioik. Guk hemen esango dugunaz aparte, enpresak guri ere ez digu askoz gehiago esan. Seinalia, hendikan astapenetan daulako, baino, hau esan behar da. Ordezkariak prest daude, etortzeko zesturare azpiti laguntzean bezala azalpenak ematea. Orduan, hasieran prestau gendun pixkat, ez dakit, komunikabideak jarretu aldi maituzue, batez ere kontu honen bueltan egila da azkeneko egunetan, batez ere Euskal Irrati Telebista, kursi baldi maizuen eiko argigarria izan da gai honei emantzaion trataera, ez? Esan nahi, hor bagenun bideotxo bat dudan egon geha, azkenia erabaki dugu, piskal usatu ingozala igualde ez ematia, baina ez, kontu honekin testu ingurua da, eta ere importantia da, beste eremu batzutan egon daitezken presioak eta ulertzeko, batez ere hiru probintzitan, gure autonomia erkideguan egila da kontu honekin, kontu honekiko iritziak aparte utzita neko atzeatuta gaudela. Atzeatuta egotia era eskor batean esan nahi, orduan, batez ere, estadu mailan ondoko erkidegoekin alderatuta, Euskal Herriko beste erkidegoa Nafarroakin alderatuta, egia da hemen 2006tik ez da inolako parke eolikorik eraiki, 153 aizerrota daude, 3 probintzitan, Nafarroan bakarrik 1000 daude, orduan esan edet,
Bueno, itxura guztia dauka, hemen presio ezberdinak daude, bakizue, Europako zuzentarauak, Next Generation, eta orduan, gu behintzat, gure instituzio txiki honetatik somatu dugu, badagoela presio orokor bat, agian udaletxeen gaineko instituzioekiko kontu honekin etxeko lanak egiten hastekuaren. Hemen egia da, beste apustu batzuk egin dira, sartu gabe apustu ezberdin horiekiko eritzitan. Beste apustu bat egin da, bere garean frakinakin azkeneko urte arte onda, boroako ziklo kombinatua, gazbidez elektrizia sortzeko sistemak lehenetxe dira, orduan, testu ingur hori hor dago. Eta orduan, beste gabe eman egin nun, orduan hemen jartzen duna apur bat hori da, ezta. Eolikoei dauk ionez, eta adirazgarria da, 2008 batean, ekoiztu zen energia 2008 baino bajuagoa izan zala. Hori da, datu batzu dira, esan testu inguru orokorrian pixkat gauzobek ulertzeko. Esan dagoa, diagnostiko orokor bat egiteko orduan ez dut gauza berririk izango baino bai, gauza batzuk eta gauza bat oinarri hartuta. Nik ustet, eta ustet hau danok barneratzen ari gehala, gainean daukagun arazo honen dimentsioa barneratu gabe daukagula, danok. Ez dakit, daukagun bizi ereduakin, presaka, ez dakit zebak, ze bizimodu amakigun, ez dakaze ikusiko indala 50 urteo gure aurreko belaunaldian bizimoduakin, baina egia da, dimentsioa daukagula hemen, barneratzen bakarrikane ariketa bat eskatuko diguna. Orduan, beste gabez, pixkat hau noiztik datorren, Meadows txostena, ez dakit daitu dezuen, hau da txosten bat, 1972an egindakoa, Massachusetteko Unibertsitateko senarramaztiek, eta pixkat iker garai hartan, eta gero ere ingurumenan inguruko arazuetan, unibertsitate hau da munduan, izen berezia dukana, eta ikerketa esakonetan unibertsitateek entzutetzuena, eta duenela Meadowsek egintzun alako txosten bat, Erromako klubak izue garai hartan, Europakoen bat estaduk osatuta kluba zela, eskautako, 72 bakizue, petrolioaren krisia 73an izan zen, urte bete lehen garai hartako petrolioaren krisia gaurko krisiaren zer guzgetzeukan, beste krisi mota bat zen, baina petrolioaren krisi bezala ezagutu zen. Eta orduan, alako txosten bat dago, txostena irakurgai dago, inglesez dago, baina nahiko teknikoa izanagatik, herritar arrunto gulertzeko modukoa da, eta apur bat, osaskundearen mugak aipatzezian, egiten zuen alako simulazio bat, garai hartan, munduaren populazioa, gaurkoaren erdila, baina gutxi jo gilean, 50 urte besteik ez dira pasa, simulazio bat, espezie humanuaren hazkunde esponentzialakin batea, industrializazioak sortzen dituen eta batez ere erregai fosil eta konsumo energetikoaren arabera, nolabait esaten zuen, honek muga bat edukiko du, eta muga hori pasata geho, ja mundua jaten hasiko gea. Hau da, espezie humanoak planeta honi ezartzen dion zama, gaindiezina izatea pasako da. Alako ze bat egin zan da, gara hartan eko apokaliptikotzat osan txosten hau. Gero ze gertatu da. Urteak pasadia, 82an egin zan alako berrikuste bat, txosten horrena, eta esaten zuen ia guztia bete egitezan. 82an egiten da errebizio bat, eta nolabait esateko, mugara iritsi gea. Hau da, espezie humanuak planeta honi egiten dion kaltea hemendik aurrera jasangaitza bihurtzen hasikoa. 1972an, 30 urte pasadia. Hori, anekdota bezala. Anekdota da, ez dakit, Planeta de los Simios pelikula ere irakurri etortik zehar, txosten hortan oinarrituta egin otezan. Eta nahiko, ez dakit, nahi mutu eskorran itzala hemengo Alizondo antzokilean ikusi nuen pelikula hori, eta bukaeran Charlton Hestonekan harri ertian Nueva Yorkeko badiako estatua famoso horian ikusita botazitunak, hiltzatuta gelitutze izkiten, eta pelikula horrek igual apokaliptiko samarra ematezun, baina guztet ez zela apokaliptikoa pelikula hori, beste gabaenek eta bezala. Jarraituta, larrialdi klimatikoaren inguruan, Kyoton protokoloa, 1987an egin zen, protokolo hortan erabaki batzuk hartzen dira, beste gabe,
isurketa, berotegikazen isurketa eguneko 5% gestea, bueno, 97an egiten da, hor estatu batzu biltzen dira, ez da betetzen, ez da la gesten, baizik eta isurketa hondik eta handiagoa izaten jarraitzen du. Pariseko hitzarmenak ere entzute izan zen, erabaki batzuk hartu zialako, 195 estatu bildu zian, konpromiso batzuk hartu zian, baina, azkenean, gazi gehiena isurtzen duten 3 estatu nagusiak, Estatu Batuak, Txina eta Brasila, atea egiten dira, eta kontua da, anartutako akordioak ez dira betetzen. Azkenean hor planteamentu bazion, 2008-2009, isurketak gestia eta batez ere garapen bidean zuen estatuei laguntza bat ematia. Azkenean, kontua gizue, Glasgowkoak pandemiak bertan bera utzi zuen, da oin Elkairun juntatzekoak dira. COP, bezala oin COP 27. Bilera guztiak egin dira eta hori da kontua, ez da? Nola iritsi gara honea? Beti esaten dena, anekdota bada, baina jostarraz baten zuluan mikrotxis bat, ez da gizen bat gigako informazio almazenatzeko, teknologia sortzeko gai izan da espezie humanua, eta 70 honen dela 50 urte aurre ikusita gori nola raio ez da aurre ikusi. Hau, egila da, sakona da, baina ze pentsatu ematen du. Egila da, interesak eta barrak, baina, orduan, gero horrekin lotuta, gurera etorrita, dago jasangarritasunen legean, 2019an legebiltzarrean onartzen da, lege hori batez ere dijoa bideratuta administrazio publikora, gure kasuan udalak ere lege hori bete beharko denuke, baina ikuspegi autokritiko batekin esan behar dugu, gu zestuko galetik itzegin da, ez gea lege hori betetzen nahi. Ez gut, ez beste inongo udal. Eta betikoa, lege hauek ez dute halako xedapen zigortzalerik eukitzen, eta orduan beti izaten dena ez da. Administrazioa bere buruari jartzen dizkio legeak, baina bere buruari trampak egite dizkio. Orduan hau, ikuspegi autokritiko batekin esan behar dugu. Lege horrek bestea beste, behartzen gaitu, onartzen da momentutik aurrea, adibidez, erosi behar ditugun ibilgailu guztiak gutxienez elektrikoak edo GLP bidez propulsatuak izatea. Momentu honetan ekarru autokritika egin da esaten dut, eta gardentasun guztiakin. Kale garbitzeko makina bat ekarri dugu, eta bakizue, hartati bakarrikan zer erratzen duen horrek. Gero egila da, ez dago prestatua merkatua ere, elektrikoa behiratzen egon ginen, baliu aia bikoitza, esan nahi duen guztiakin, eta gero surgatzeko almenak eta barrak ez da erdila ere, orduan egia da gero hori gertatzen dela. Hortik aparte ere, urruna hokun da, lege honek behartzen gaitu, administrazio publikoa behartzen du, 2030an, gurea etorrita, zestuko udalak bere jarduera guztitan, konsumitzen duen energia guzti horrean 135 beak ekoiztia. Hori 2030. Eta bilan gaude. Orduan, asko esatek jo, baina, esateko, ez da, legedi bada hor, ez gara beretzen nahi. Baina, hasi beharko dugu. Eta gero, labur bildu zenen esan detena, batiti asko krisi klimatikoa batez ere, berotegi gazik sortutako, eta horrekin batea, gure sistema energetikoaren amaiera aurre ikustiko moduko panorama. Hau da, erregaiak amaitzea dihoaz. Eta, hau, 14.000 zientzilarik, nazio batuek sustatuta, 14.000 zientzilarik, idatzietako txosten batean, esaten da. Hau bukatu da, erregai fosilak aparte ere, larrialdi klimatikoa sortzia ez gain, erregai fosilek nolabait, esan dezagun, eta batez ere mendebaldean bizi ganon ongizatia, hola esan da, bizka fortia da, baina mantentzen dutela, eta hori ere bukatzea dihoa, eta orduan esan detena ez da. Hola jarraitzen baldin badeu, eta zientzilariek ere beste, eta hori askotan haituko zenuten, helburua da hor, eta helburua da graduen kontu hori. Harrigarria egitea hola, herritar arruntok entzuten degunean, 20. mendian, 2 gradutik gora bataz besteko klima berotzen baldin bada, gauz asko, gertatu, poloetan ze gertatzen nahi da, itxasua, gu itxasutik gertu bizigea. Eta esateko, 22 gradu inoita lau alako diferentzia da, eta hori hola da, eta bizka baten mendian ibileanak ere, akiu, glaziar baten rezesioa eta glaziar baten, nolabait, askundea azkenean gradu baten baitan dago. Momentu honetan helburua garbila da. Helburua da, 21. mendeak 2 gradutik gorako jorerik ezin du izan. Eta lehen esan deten protokolo guztionen helburua hori da. Zientifikoki egindako azterketa guztiek esate dute 3 graduko ejoerako bidian guaz. 2,7ko ejoeran guaz. Horrekin
hemen ikeragarria gertatzeko, hori zientifikoak gaina demostratu da. Espezie humanua, askotan arratoiak eta usuak esate du, gure plaga bagea, hilotzen dihua, gitu laitzeitea bizkat apokaliptikoa dela, baina errealitatea da, eta gero, munduko zati batzutan, bestela ere, kasik bizitzeko baldintzak ia oso eskasak dian, ikusi besteik ez dago, Mediterranoa gertatzen nahi den, iritsiko momentu bat, klima aldetik ere, leku batzutan, ezingo dela bizi. Orduan hor, bizkat, testuinguru orokorra, dano dakigu, agendan dago, hor dago, nik uste gauza hobek barneratzea etzaiguela guri erreza egiten, maila batean, bizi baldintza duin batzu dauzkagulako, hemen ere, aitortuta hemen ere, arrakala ondila dauzkagula ez. Hori apur bat, bizkat, testu inguru. Hoain, datuak, apur bat kontsumoen datuak. Hemen Euskaldun bezala gertatzen zaigu, zatik eta administratibo politikoagatikan zazpi lurraldeetako datua jasotzia askotan zaila dela, ez da orduan, markatuko jatzuen, baina 3 probintzietako datuak emango nituzke. Batez ere da, erkidegoko 3 probintzietako konsumo orokorra, beste gabe, 57.000 gigabat ordukoa da, flujo elektrikoatik ainez, gauza batzu nahaztu jendia potentzia instalatua da flujo elektrikoa, artikulu bat ere irakurri nulako, pixkat kontzeptua nahaztezunak, elektrizia diaz, oinarri minimoat daukane oso nahi berala ulertuko luke, eta hor, garbi ikusten da, apur bat, banaketa, ez dakit hor berizte zuen, orduan, garbi ikusten da, nolabait banaketa hortan, ze panorama daukagun, ez da, gaza 40%, elektrikoa 25%, petrolio 26%, eta bestiak 9%. Orduan, garbi dago, erregai fosilekiko menpekotasuna ikeragarria dala, eta horri gehitzen baldin badilo baita ere, konsumitzen dugu energia guztion enoeko 80% importatua dela, panorama hori da. Hau, konsumo orokorra, konsumo elektrikora pasata, hor, 25%koa jartzen duen hortan, erkidegoaren kasuan izango litzake, 15.692 gigabat ordu urteko. Gero herria pasako dago datua besteik gabe. Eta, gero beste datu batzu dira, per capita isurketak, ez? Lehen esan dizuetena, azkenean gaz gehiena isurtzen duten estaduak. Nagusiki, estadurik, esan nahi dut, barren produktu gordinik hauntikena dokan estadua, Amerikar estatu batuak, 4,4 personako tona isurtzen ditu. Txinakoa ez da erreala, Txina dokan azalera egin da populazio egin, zan besteik, ez da, 7,1koa da, baina, Txinak izan duen bilakaerakin, baina, esan nahi dut, datua dira besteik gabe. Europar Batasunekoa da 7,2, Europar Batasuna eta bizigan estadukoa berdintzua dira. Gu goro gaude, esan beharrek ez da, estaduko eremurik industrializatuenian bizi gehala, batez ere Kantauri isuri aldeko 2 probintziak, Bizkaia eta Gipuzkoa, eta orduan hor ikustezue, datua gehiago. Ez gara atrebitu zestuko estimazio bat egiten, igual ez litzakelago fidagarri egila izango. Datu bat, beste gabe, 1970an zestuan 4.000 eta 400 persona bizi ginen, eta 293 ibilgailu zeuden. Gaur da eguna, zestuan, ibilgailu barruntak 2.000 eta 600. Ibilgailu abrikola gehitu ezkeo beste 300. Osa, per capita pentsatu, eta lehen esan detena. Horiek erretzen duten erregai guzti hori ez da osartuta konsumo elektrikoan. Orduan, apur bat, pixka bat dimentsioa guri eta gure zehaz zein den. Geho, kontsumoa eta zorkuntza, hori dira datu objektibo eta gero apur bat sartuko gehiagia igual balorazioetan. Hiru herrian konsumo elektrikoa batez ere, proiektu honek hiru herri hauek eragiten digulako, gero azalduko du, xehetasunetan nola, ikustezue, gure kasuan, zestuan elektrikoa da, ez gea gai zestuko ibilgailu guzti horiek erretzen duten erregaien, nola esateko, unidade energetiko bat, ez litzake fidagarria izango, haundila izango jakina, baina, 51 gigabat ordu urteko da zestukoa, eta hortik domestikoa, hau da, herritarrok gure etxeetan konsumitzen duguna, 4,57 gigabat orduko izango litzake. Beste guztia industriala, industriala. Batez ere, alderak eta hori ez dugu egin, azpeitigen alderatuta zestuak konsumo industriala handiagoa dauka.
esan gait, prospekzio estadistikoa egin da. Zehati da hori, guk industria handia daukagulako. Esate bateako, Azpeitin korruga dozen itxierakin, Azpeitiko konsumo absolutoren 30% jetxizan. Osea, pentsatu. Momentu honetan Azpeitik dituen enpresa gehiago dira, enpresa txiki, pymeak esaten dianak, aldiz guk, zestuak, baia ditugu baiarako enpresarik handienak. Bakizue, ze enpresetaz egin nahi zen. Orduan, nabarmentzen da, Azpeitin konsumo domestikotik, konsumo orokorrea dagoen tartia baina handiago daukagula guk. Eta batez ere arrazoia hori da jakiteko. Gero, sorkuntza adibidez, gero datuak beste ipegotatzeko, argiola jarriet, gero azalduko, eta apur bateko jenerrekin udalak egindako hitzarmenaren ondorioz, eta izena jarri indet, izena pixkadeaneko erabaki dagolako argiola izango litzake, sortzear dagoen herriko komunitate energetiko horren izena. Orduan, apur bat, eta hau ere estimazioa da, momentu honetan, ditugu azterketa bat egin dago, batez ere ekipamentu publikoen telatutan, zein telatu izango lirateken erradiazio solarrik handiena daukatenak eta egokienak plaka fotovoltaikoa jartzeko. Orduan gutxi gora bera, bai eraikin publikotaz gain, gainuntzeko komunitate pribatutako, etxe arruntetako telaturik egokienak hor alako azterketa moduko bat egin genuen bere garaian. Estimazioa da beste gabe, pur bat, 1,5 gigabat ordu urteko flujo elektrikoa sortzeko gaitasun edukiko genuke. Eguzki energiakin bakarrik gainez, energia motazko gabe. Hauek esan dagoen arabera, eta gero sartuko xetasunetan egila esan gehiago ez dakau, baina, pixkat, PIASP egila da izena, hor artikuloren bat irakurriet, kritikoa egila da, PIASP ez da bertako izena, hori garbi izan edit, baina, PIASP egituko joz, baina egila toponimikoki PIASP leku horrein ez dakala zer ikusi, baina, PIASP bezala bateiatu du enpresa behar gau, eta hola egituko jot. Hor egila da, gero zehaztuko deu, 5 aerosorgailu horiek, 84,7 gigabat ordu urteko flujo elektrikoa sortzeko almen eukiko lukete, beste gabe gero, guzti hau guzti hontan, azkenean hitza trantsizio ekologikoa, hau da. Egia da, energia zitzeiten nahi gela, baino apur bat, trantsizio hori egin berbaldima da, energiak aldagai ezberdina ditu. Orduan ez naiz honekin ere gehiagi luzatuko, baino garbi da ona da, hemen ikuspegi integral bat eduki behar deula, eta ezinbestian konsumo murrizketa estrategia batea pasa beharra daula. Hori batetik. Bestetik fosilak ordezkatu beharra daukagu, fosilak oso kalte bera dialako batetik, eta gero bestetik ere, esan dugun bezala, bukatzea dihoaztelako erregai fosilak, bukatzea dihoaz, berriztagarriekin ordezkatu beharra dago, erregai fosilak, eta gero daukagu baita ere mugikortasuna. Itxura guztien arabera, 2025an salduko dian ibilgailu guztiak elektrikoak izan berko dute. Hibrido entxufabiliak ere ez, elektrikoak izan berko dute. 2025, ez da hain, urte batzuk gelditzen dira, baina ez da hain beste. Hori dana kudeatzeko elektrifikazio, hidrogenua ere ateatzea tarteka hor, baina emateunez ja, multinazionalak eta barrak ja, norabide elektriko hartu due, eta orduan hor norabide orokor badago nean, batez ere, altura horietan, itxura guztia dakau, elektrifikazioa dijoala, garraio sistema guztia, orduan, 2025 hor dago. Gero beste gauza nik uste ez dala asko aipatzen dago, aipatu behar deu, eta hemen nik uste autokritika egin behar deula, batez ere, gure belan, elikadura burujabetza. Elikadura burujabetza da energia. 50 urtean, gure elikadura sistema propioa egin deu fulminatu egin deu, porque hemen urte batzu dauzkagunok, gure haurtzaruan, konsumitzen dugun, genuen, elikagai guztiak, elikagai horien zatirik handiena bertan ekoiztua zen. Horri, buelta eman dio 5 hamarkadetan, eta guain, konsumitzen den portzentaiaren eguneko 80tik gora, hemendik ez da izan 1000 kilometrora ekoiztua. Hori ez da posible. Hori segulago sarraski energetikoa izatez gain, segulago sarraski ekologikoa da. Honekin ez da zer deskubritzen, baina hau ere kontutan hartu behar da. Orduan, hau
esan inberda. Orduan, ezin bestian, hor jartzen du, ez dakit aurreko helikobra sistemara itzulera, herrik nekazari bat izan geha, baina dela 50 urte, energia zirkularra, baserri esplotazio txiki batzu genitun, dena fulminatu dira, baserritarrak behartu dira, intensibora joateko, beste erremio egitzai utzi, eta oin gauden egoeran. Ia, eremu aproposo baten bizita, urra asko daolako, eta kasik, herri hontan, 2000 urtean ekoiztu, dian parazkideak ekoiztu bere, kapazidea galduta, eta hori oso hori ikeragarria da. Zanaet, hau ere, krisi energetikoan barruan kokatu behar dalako. Baso politikak berdin, zan beharrik ez dago, azkenean, basoak diala naturalki, berotegi gazak surgatzeko kapazidea gondien aukaten eremuak, batez ere baso mistuak, baina gero horrere aipatu behar dugu, baso lurrean berrantolaketa bat egin beharra daola. Berrantolaketa baso mistuaz gain, industriarako egurra beharrezkoa izangoa. Zeatik, bestia beste, egurrak usten duen aztarna ekologikoa, adibidez, hormigoiak usten duen aldian txikila dalako, porque hormigoiak askoz gehiago protesatu behar da, eta hormigoia ura, eta aldiz egurrak askoz prozesatze gutxi dogoka eta askoz aztarna ekologiko txikiago gusten du. Orduan, jarduera industrialeako ere, egurra ezinbesteko baliabidea da. Kontua daudana antolatu inberdala, eta gaurko egoera zein da, ez dago antolatuta. Ez dago antolatuta. Eta hori ere, esan inberda, ez dago baso politika ordenatu bat. Urola erdian, zestua askoiti azpeiti, azaleraz, Gipuzkoako 10 herririk handien artean gaude, bataz besteko gure azalera baso esanet handia da, eta hau horre ez zerregina, ez da. Orduan, esanet, transizio ekologikoa deitu, transizio energetikoa esaten dugu, baina beste arlo horiek ere askotan astu iten ditugu, horiek ere hemen sartu egin berdia. Ze batin da beste egite espaldi madia ez goa zinua. Beste gabe, apur bat, kontu honekin, legealdi honetan, azkenean, peskatu dalak zen neurri hartu ditu, ez? Neurri nagusienetako bat izan da, Goinerrekin hitzarmen bat sinatu zen, beste ikusten genulako ezinbestekoa zela, bertako energiaren ekoizpenaren inguruko antolaketa bat egitea, bazedun beste aukera ezberdina, baina baloren aldetik ere guri iruditzen zitzaigun, erari jasangarriena apur bat Goienerrek planteatzen zuen erizpideak ziala, eta egin genuen, helburua beste da, aurkezpenak egin zian, egitura juridiko bat sortzia herrian, non bertan ekoiztutako energia kudeatzeko ardura edukiko luken. Horrek bere ibilbide juridiko bat behar du, azkenean energiaren esan dezagun, ziklo guztian, nolabait, bestet liberalizatu hitza ibili nahi, baina sorkuntza eta merkaturatzean nolabait librea dago. Juridikoki posibile da, gero tartian hor bakizue, oligopolioa daude, esto banaketa dago, distribuzioa dago, baina hor aukera batzuk badaude. Orduan momentu honetan, herritar talde bat, talde sustatzaile bat sortu da, udalak sustatu du, baina udalarekiko ere autonomoa izango dan entidade bat sortu nahi da, behatzigarren bilera egin da, herritar talde bat ere implikatu dago, eta berezikin eskarrak eman nahi dizkilat, hor parte hartze duten herritar guztiei, goien erraida hori sustatzen, udal teknikari ere bilera guzti egiten dago, tarteka ere, orduan politikoak parte hartzen dugu, baina, apur bat nahi dugu ere, pixka bat distantzia bat eukitzea hori, azkenean, udalaren korreo transmisio baino, herriko baliabide bat izango dalako, eta ezinbestian, herrian entidade juridiko bat, egon berko dulako, energia sortzeko momentu ondan Gipuzkoan, 5 herria egea, lan horietan, eta egia da ez da gauza erreza, pixkat askotan olatuaren kontra joatia tokatzen zaigulako, baina hor behintzat hortan egia. Bestetikan, eraikin publikoko telatuan azterketa bat ere egin dago, eta hemen betikoa, askotan pentsatzen dugu, telatu guztietan plaka fotovoltaikoak jartzea errentagarria dela, baina ez da hola. Guk badakigu euskidea, gerutak gehiago mateu, euskidea dakaula, baina egia da, adibidez guk udaletxeko telatuan plaka jartzeko proiektotxo bat pixkat ditzen genuen, da esan zaigu ez duko udaletxiek daukan norabideatik eta barragatikan ez du merezi, hori ere badago. Baina, helburua izango litzake jakina, eta beste estadu batzukta, Europan gu baina euski gutxillo ez dakit, baina ikustezu, eraikin askotan, pribatutan, lanetan, plaka asko da hola jarrita gu indikan ere hori, etxeko lan horiek egin gabe gaude, baina hori ere landuta egin beharko da, orduan, azterketa hori egin dago. Berdin eraikin publikoen efizientzia energetikoarekin. Ja ez da gizan barren autokritika eten, baina hau ere egin berdeu, gu hemen gaude, udazkena iritsi alamateu, baina hemengo bere gailu sistema
guztia gasoilakin egiten dugu, galdara badakau, hemen gua ondoko ikastetxea, sestuan aldaketa bat egin dugu arruan, bueno, gasoila fosilen aldau deu gasea, baina gazare bakizu ezertan. Orduan, momentu honetan, egia da, hau, eskola nagusia, Aizarnago eskola, gasoileko galdara dazkau, horiek aldatu inberdia. Gero, aztertzen, biomasa rentabiliadan estan, biomasak ere, depende, behar dezu igual azalera hundila hua, eraikin gehiago, orduan, gauzabeak ez dia errezak, baina, hortan nahi eta uste dugu, hor transizio horren barruan gauzabeanak aztertu inberdiala, eta hau, egin inberdala. Esto berdina, ezeakin, helen elikaurekin lotuta, guk dakau, Gipuzkoako esan dezagun baratzei gaundienetako bat, Iraetako meandroa, 26 hektarea dira. Legaldi honetan 26 hektarea horiek publikoa dira, bere garaian etxe bizitza sailak erosi zituen, gero 2006ko lurzoruen legea etorri izan, eta egia da, momentu honetan hor dago kontraesan handi bat. Hau da, etxe bizitzak eraikitzeko ardura dukan departamentua da nekazal lur batzuen jabe. Ez da posible, Jaurlaritzakin harreman batzuk euki genitun eta Jaurlaritzak bere garaian 9 milioi euro ordaindu zituen horiek udalari emateko prest dago, baina Jaurlaritzak udalei ezin di hori erregalatu, orduan hor badaude alako zea juridiko batzuk, baina iruditzen zaigu eremu hori elikagaien burujabetzarako bidean eremu estrategikoa dela, eta hau bai eskualdeko garapen agentziekin, legebiltzarreare eman gendun hau, egor aukera badago, eta aitortu berda, Eusko Jaurlaritzak hor badula bere departamentu hortatik borondate bat hori hortarako emateko beste udal arautekian ere horia nekazal lur kalifikazioa dauka, horrekin. Eta baso politikakin ere berdina lehen esan detena, guk partida bat jarri genuen, apur bat basoen kudeak eta egiteko, baino, danean ezin da ditu izan, da, azkenean hasi ginen, eta, bai bilera batzuk egin genitun, bai Torlarrañarekin, eukalituan inguruan ere udalonek erabaki batzuk hartu zituen bere araudirako, eta gero, naturkomekin bilera bat egin genuen, eta beste gabe, esan zitzaigun, landaketa gondo daude, baina eske landaketen kokapen ere importantia da. Orduan, behin landatzen hasita, depende nun landatzezun, ez da berdina. Orduan, hor, alako mapa bat egin dago, eta hor, korreore ekologiko bezala ezagutzen da, igarobide ekologikoa dago, eta logika guztia landaketak egiteko, nolabait igarobide ekologiko hori pasatzen da. Kasu honetan gainak, ez dakitateako igual, baina hor, gure igarobide ekologiko naturala, adibidez hau da, lotura bat egiteko, ez da, izartuko aditu ni, baina bete esplikatuko loketelago hau, baina, adibidez, Ernio, Gazume, Pago eta Izarraitz. Hor, hau, ontaz ere, itzaldi oso bat eman daiteketan, nik uste gehitzen godu eta hauek antolatu berdiala, baina bete-betian, ere hortatikan, igarobide ekologikoa da. Eremu, esan eget, proiektu hau edo egitasmo daun leku hortatik pasatzen da nola baiteko, igarobide ekologiko hori izateko ez orduan. Eta, gero, erronka, zestoako herritarren erronka bezala jartze dugu, hemen azkenian guk esan dezakegu biztanleko puru bati bakarrikan itxasuan tanta bageala. Eta egia da, hau azkenean, denok inberreko kontua da, baina guk ere ezin dugu besteak egin zaion. Orduan beste gabe, hemen lehen esan deten kontu honen dimensioa barneratzeko herri hausnarketa bat egin beharra dago, kontu honekin. Egungo energia sistema irauli beharra dago, eta hortaz hitz egin behar dugu, elikadura sistemarena eta gero baita ere eredu ekonomikoa. Eta hau ere nik uste, ez tala hitz egiten, desazkundea. Gure ongizatea eta azkenean gure eredu ekonomikoa hazkunde eredu jakin baten oinarritu da. Hazkundea berdin zoriontasuna, eta bakizu errezesio ekonomikoaren zaratak hasten dianean, hasi sindikatu, gizarte guztia, badirudi desazkundea atzerapena dela, desazkundea pobrezia dela, eta agian ez dauka zertan nola izan. Gero, kontua da, eredu ekonomiko baten menpe gaudela, eta eredu ekonomiko horren superbibentzia ez da posible, ez da gizem bat eroso orgailu jarritari, ez da posible, baina, esan nahi eta ez da gaurko kontua, eta hau, hausnarketa hortan nik uste gauza beta ez egitzein behar dela, baina, hau egitzein behar du, gure ongizatea zenbat eneo sakrifikatzeko prest gauden. Eta hau ere importantea da, ze momentu hontan, gure ongizate mailakin ez da jasangarria. Hola esan da, pixkatzea dela igual, baina hori ere, hola da. Eta apur bat, igual usatzen nahi naiz, xehetasunetara sartuta. Kokapenaz ez dakit mapan
Ez dakit ondo ikusiko, bueno, pixkat igual, ez dakit batzuk bakit ere muguri ondo zautze zuela, ez da batzuk igual gutxillo. Bueno, kokapena hor, ikuste zuen marra hori horiek, tetuzte ondogi beriztiko zuenik, hori dia mugak, orduan, mugarik handiena, hori, raia hori jan gaikaldeko hori da zestua, zestua. Ezkerreko hau azpeiti, azpiko hori errezil, eta bueno, guaia aia da, baina bueno, guri dagokiguna da, hau. Hor ikuste zuen marra gorri hori da, bueno, bat, bidea, baina hor ikuste duzue, PI bat, PI bi, PI iru, PI lau, PI bost, hori dia, enpresa honek egindako azterketan arabera, aerosorgailuen kokapenak. Orduan, gutxi gora bera, hiru aerosorgailu eunetik eunian azpeitiko lurretan daude. Hor ikustezue, bueno, raia hortatikan, hor hiru herriok muga egiten deu, hiru mugarrita deitze zaiogune horrei, eta hortikan ezkerretara dauden hiru zea horiek, PI bat bi hiru horiek dia, hiru aerosorgailu. Azpeitiko lurretan euneko unian. Ez dakit bere ez zuen ondo, baina beste bilak daude justu, hor biru herriok muga egiten duen ere muatikan eskubitara, horiek justu daude, bueno, koordenadak ez ditu hendik eskuratu, azkenean zehatzena koordenada edukitzea, bueno, pasazeigun bakarra eta lortu duen bakarra hauxe da, ez da batek kaliade honeko, eta nik uste ez dela ere, momentu serio jo bila. Baina, bueno, bila daude justu errezeldaz ez dugu mugan gainean, justu, kokapenez, ez denik irakurketa egin gorren inguruan, baina bueno, hori hola da. Orduan apurua kokatzeko, Bentaberritikan Erdoiztako kruzea di joan, bidetikan pare bat kilometroa izango litzakea aurrenekua. Aurrenekua, alegia, eskubirena da ona. Hor Munomendi, ez dakit hor, batzuk ezautuzuela bakit, ere hori, Munomendi, hor txepare parean, bizkat, artxiturbi, txapel baserri jan gaikaldetikan, bizkat, eskerreta, aurreneko izango litzake, eta gero bestia, hor dago, hiru herriok muga egiten deun zea hortan, da urrungoa, zainu gaina ditzen zailo ere mugat, eta bestia zainu gailurra, eta gero ja bestia garontzaldea daude, hori da, apur bat kokapena. Gero, esan dizuetena, gorrilla ikuste zuean zestua, ez da hola ondo bere izte, baina zestutik handi joa gorri hori da, bueno, ez da gehiagi ez dut uste zabalduanik, baina hau planteatzen duena da, traste guzti horien garraioa zestuatik eta akutik. Orduan danok ezautze dugu, arrozenatik akuko biria zein dan, orduan gehiago gutxilo, planteatzen duena da bideo hortan. Esango dizuet, informazio oso mugatua daukau, Laura aitortuen behar dugu, oso mugatua daukau. Akuko aldapak zependiz daukan bakizue, handikan, bakizue, ermitea ondotik pasa, arrukutxe aldea, arrukutxe ezkerreta utzi, eta iertza aldea. Iertzan dauden bi erreguelta biribilgune horiek, saiesteitu eta batzuk lehengo Santangrazira juteko bide zarra hartzen due, hortik eta bi eriluak eskubira uste ditue. Osea, ez dijoa lehengo bire tik erabat. Hor egiten ditu, bi eriluak erabat eskubira utzi, eta hor bire berrilein berkuluek txotxapaindo pareaino. Gero txotxapaindotikan, ipintza, oiko bidia, enekasuta pareaino, handik gaina zea, bueno, pues aurrea segit, bakizue, zea pareaino, sainu gaineko mendilerroan pareaino, eta handikan, bueno, hori da, guri eman zaiguna, gero balorako dugu, honen inguruan, orduan hori da apur bat, dauna, eta gero berdian dago ekoiztuko litzaken energian, zea, nolabait jetxiera, zehara. Ikustezue, bueno, bakizue, Lasaon azpiestazioa daola, jakiteko azpiestazio hori euneko unian zestuako lurretan dago, muga ikustezue nola dago, muga justu hor, zea, irlan mokoa diken duta, hor dago, orduan planteamentua da horreko iztutoko energia guzti hori, azpiestazio hortara, zea, bideratzea. Orduan, berde hori da, zea. Hori kokapena idagokionez. Hau, ez da ondo ikuste zuen, ez? Kontuatuko zarte, irudimenzioetako irudi badala, orduan, ez da irudi esaktua. Nahi genuen simulazio batekin da erosorgailu goien alturakin, alako argazki zea bat egitea, baina etzan izango, eta orduan kutsuko bere ikuste zuen, hemen apur bat bakizue, piskat informatika erabili dago egiteko, kokapen hau izango litzake.
atzien arralar ikustezue, txindoki, burumendi, hemen, gazungean atzien, ernillorean atzien biztatzea, orduan, gutxi gora bera, gaino horren altura da 600 metrokua. 600 metro altura itxasoko nibeletikan. Gazume bakizue 1000 metro inguru, ernillo 1000 metro, orduan kontuak atea, hortik ernillo adibez 200 metro daude, hau plantatzen dituena 205 metroko aerosorgailua dira, orduan dagoen tarte horren erdila, alegia, impacto handila. Eta lehen esan dizuetena, ez dakit inoiz behira jarri zeten, zestutik hau ondo ikustea. Kalian ez, etxe artetik eta hori ez da ikusten, baina zestutik pixka datatzen ez atea urrutira, zestutik kanposantotikan gana ikustea. Kanposantotik gain hori bertan dago. Elurra itxeunian, hortik elurra itxeunian zuri daun zelai hori, ez du elurra itxean aspaldian gutxiteu, baina nolabait elurra itxeunian da lehenbizik gehiena zuritze zana, zuri ja horrez taulako arkaitzik ere, gune hori da, eta leku zestutikan gila da danetik ikustea. Orduan apur bat, pixkat kokapena hori litzake. Impactu egin dauk egionez. Esan beharrik ez dago, proiektu honek ingurumen impactu handia daukala. Hoi esan beharrik ez dago, eta ez naiz hor gehiagil usatuko. Gero impactu visuala eta paisajistikoa ere, eske adjetiboak ez dakit, brutala da, ikaragarria, hori aitortu inberda. Esan nahi etena da, Gipuzkoan oindikan eguneko nien ez dago aerosorgailu bat, gero Gipuzkoako 5 bailarak ikusita momentu hontan azpiegitura handi gutxiena daukan bailara urola erdila da, ze beste bailara guztitan dago azpiegitura handi bat, hori aitortu izan behar da. Deitu autobia, hemen ez dago, eta orduan egila da, planteatzen dian proiektu hauek, ez talako hau bakarra, hontaz aparte daude beste bi proiektu, Oletakoa eta Irimokua, Gila da, baiarai, nolabait, impacto visual, eta gure memoria visualian, impacto ikaragarria dagoela, tamaina hortako aerosorgailuak jarrita, ez? Eta gero bestei gabe, eta gero zehaztuko du marko juridikoak eta nola dian, bertako bizilagun eta momentu ontono jarduera agropecuario badago, horrekiko eragina ere, garbi da ondila da. Orduan, impactua ikaragarria da. Ez dakit, jide basko, baina hori ala da. Marko juridikoa, eta hemen hau importantia da. Marko juridiko orokor bat dago, legedi orokor bat ez naiz hemen luzatuko, dot edo lurralde antolaketa gidalerroak, berderaz, Directrices de Ordenación Territorial deitzen den hori, nolabait, hori Jaurlaritzaren eskumena da, lurralde eremu guzti hortan zer egin daiteken eta lur hori zertarako daon aitortzen duen marko juridikoa, geho horren ondoren datoz lurralde antolaketa sektoriala, hau sektoriala da, 20 lurralde antolaketa sektorial daude, daneti dago, kirola dela, zea dela, bakoitzak bere zea duka eta berriztagarrien are badago. Gero dago, zestoako hirigintza plan orokorra, eta bukaeran badago, gero esangoetena. Orduan, berriztagarrien inguruko lurralde antolaketa sektoriala momentu honetan 2002koa da. 2002koa, gauza batzuk esaten ditu, baina dago erabat despasatua. 2002ko lurralde antolaketa sektorial horrek esaten dunan arabera, eremu hortan, tamaina hortako ekipamenturik ezingo litzake egin. Jartzeitulako neurri batzuk, batetikan alturak, sorkuntzak eta barrak, baina oso prekarioa da, hori esan behar da, 2002koa dalako. Bakigu Jaurlaritza prestatzen egala beste bat. Noiz argitaratuko dan, baina gila da 2002ko hori zehatuta da. Zestuko hirigintza plan orokorra, zestuko arauak, gara hartan arau zuzigelo bezala ezagutze zianak, 1986koak dira. Erabat agortuta daude. Orduan, zestuak erostikan, zestuan partxeo asko egin behar izan dira, beste arau horiek ez zutelako gehiagorako ematen, eta orduan arau horiek aldatzeko plan berriz egin behar izatea, urbanistiko gitziten nahi ez da hori beste kontua dela da, baina honekin lotuta dago. Oaina egia errebisatzen, eta nahi genuen legealdi honetan hirigintza antolaketa plan orokor berria egitea, bateko pandemia eta besteko zea legealdi honetan ez dugu behin betiko onarpenik izango, eta zerako onespena egiten nahiko lan. Kontua da, momentu honetan indarrean dauden arauek zer diote eremu horri buruz. Eremu horri buruz zestuko arauak diotena da, halako kontzeptua dago, mendigailurren babesa, protección de cumbres da kontzeptua, eta hor arau hauek baimentzen duten jarduera bakarra da jarduera agropekuarioa.
Hau da, jarduera agropekuarioekin zerrikusirik ez daukaten jarduerarik hor ezin da egin. Momentu honetan indarrean dauen zestuko udaleko arauen arabera. Jarduera agropekuarioa da, itxiturak, bordak, momentu honetan hori hola da. Eta gero gago, beste hau gaberez, ez da denbo asko legebiltzarrean onartu zela interes publiko goreneko proiektuen legea. PIPS bezala ezagutzen dana. Gai honekin polemika esente gontzan, zestuan mozio bat ere gontzan. Azkenean, jaurlaritzak proiektuek, interes goreneko proiektu bezala kalifikatuko balitu, gainontzeko lege guztiak ez du ezertako balio. Lege hori izan zen, udal autonomiaren kontrako erasorik handienetakoa jundeneko lurralde historikoen legea sortu eskeroztik egindan udal autonomien kontrako erasorik handiena izan da, argi eta garbi. Lehen bestelare udalok hemen, batez ere gure antolak eta administratiboan eskumena tamainan ditugu, anglosajoiak beste eredua daukatean, udalak beste eskumen batzu dituzte, guk ez, Alemanian ere kotxean transferentzia udaletxetan egiten dira, ez dakete Donostia joan berriko gestoria bat kontratatu berri, baina beste kontua hori, eta hemen hala ere, egia da, lege horren arabera, eta aparte ere, bakigulakoa bidurondiko traniza pasatu dan, esan da ez dela. Eta hau ez da, balones fuera bat egitea, baina hau azpimarratu behar da. Udalen eskumena proiektu hori eragosteko utxan urrungua da. Eta hori hola da. Horrek ez du esan udalak posizio batek iberreztunik, hori bai. Hori ala da. Baina juridikoki, marko juridikoaren arabera, udalok hemen ez daukagu. Eta lehen esan detena, dagoen presioan arabera, presio handi bada hor, parke eolikoak gauzatzeko, horren arabera egila da, hemen datorrena, eta gero udalen eskumena, ze tamainakoa da, orduan. Eta gero, apur bat iritzia eta momentuko egoeraren araberakoa. Kontu honekin ere planifikazio orokorrik ez dago, esan nahi dut. Arazo honek daukan dimentsio eukita, ez da posible, gaur egunean, ez egotia planifikazio orokor bat. Hau da, murrizketa. Nola murriztu behar dugu gaur egungo konsumo energetikoa? Eredu ekonomikoa. Hor da gauza pila bat. Honek eskatzu planifikazio orokor bat zentzu guztitan. Planifikazio orokor hori egin gabe, eta estrategia integralik gabe, garbi esan behar da, beste gabe aerosorgailuak antolatzen edo jartzen hastia, ez da soluzioa. Hori aitortu egin behar da. Beste arrisku batzu gabelako hor. Eta gero momentu honetan, ez dago. Ez dakagu gu saiatu geha, bakutza parte geha, indar politikoan ere ez da behatu da, eta hemen gauza batzuk egon berdia. Hori gabe, momentu honetan guk esku artean ditugun elementu apurrak kontutan hartuta, gu proiektu ezin dugu abestu. Hori honestuak izan berria, momentu honetan 2022ko azaruan esaten detau, momentu honetan udal honek esku artean dituen elementuen arabera. Batetik da hori, eta gero bestia gustatuko litzai dukela, arazo integral bat ematia, hori da batetika. Gero bestetik proiektu honekiko desagustasun eta zalantzei dago kionez. Lehen aipatu izuet bidean kontu hori, ez da lokalismoa, ez da zestuko lurretatik joalako. Gu egila da, bide hori izan zitzai gunean, da bide hori danok ezagutzezue, bideo hortatikan guk egin dago neurketen arabera, ez da posible, sekulako, ez da posible. Akuan beti gora, ja, 120% dakan, aldapa batian, 70 metroko palak emate, urbanistiko gehi rapurketa ondeia enberko litzake, ez dago espazio 5 metroko zabalera, berdu. Gehio, arrukutxetik gorako eremu hortan. Impactua esan berrik ez da, bi erituak eskubira utzi eta txotxapa endo bidetikan etorra bidean ere, han balorea ondila dago, han dauden inguru hortako aritz aleik ondilenetako egan daude, orduan ditana moztu beharko liake. Eta gero, dimentsioagatikan guk bide hori ez dugu ikusten bideragarria, momentu honetan dagoen informazioan arabera, orduan gu batez ere bide horrekin ezin dugu, eta aitortu behar da, bidei dagokionez udalek ja, maila batian ikusten baldin badu, gauzak aurre dihoaztela, eta hori aurre dihoa bide hortan udalak bere zan dezagun, erabakitzago almen euki dezake, baina momentu honetan esatet, ditugun elementuen
Arabera, gero zalantzak apur bat zehatu dizuet, eta gero bestia, proiektua aztertzeko prestasuna. Hori dana esan da ere, hemen, egila da, arazo nagusi bat daula, eta arazo nagusia da, eta hor, ez dakitez, gu azkenea herritar arrunta gea, zein da alternatiba. Garbi da ona da, hemen, eta hau egila da, hori tortuen berda, ikusi besteik ez dago pasadan egunetan, hemen dakagun energia berriztagarri bakarra haizia da. Jakingo ezue, energia hidroelektrikorako ez dago inolako aukerarik, presak botatzen edia, eta hor egila da, arrazoi sakona daola, 20. mendea ziren Urola ibaian izukinak zeuden. Izukin horiek, ni ez naiz gai esateko, presak egin izanagatik galdu izan dianikan, baina egila da horrek eragin handia eukiduela, porque azkenean bioan iztasunari sekulako kalte egiten diote presa horiek. Hor ez dago aukera ikan, urakin ez dago aukera ikan, pantanoa dilez pedut, ezken hautan onolengo dugu, ez da. Orduan, gainuntzeguak ere, gauza asko daude horrez, autokonsumoari begira. Geotermia, aerotermia, geotermiak eta aerotermiak ez dute energia ekoizten, beste kontua da, autokonsumo ikuspegi batetik, gure berogailu sistemetan, horrek ere, aurrezpen energetiko handia ekarri ezakeela. Orduan, energia sortzeko gaitasunik handiena askoatik, gero hor, aztarna ekologikoa zer izin genezake, hori ere ala da, hau da, aerosorgailu erraldoi horiek ekoizteak ere bere aztarna ekologikoa dauka. Baina, errentagarritasun energetikoari behituta, eta, datu asko daude hor, baina, hori egila da. Gaitasunai daukionez, energia eolikoa da, nolabait momentu honetan, da gure eremu honetan, energiari gehiena ekoizteko gai izango litzakena. Baina horrekin bakarrik ere, ez guaz inoa. Horreatikan esaten duguk horri bakarrik begira ezin gehala jarri. Eta hori egin aurretik, inpaktu handi hori egin aurretik, beste etxeko lan batzuk ere egin beharra daukagula. Bagitagola esatia, errez esatea gozabek, baina eske gu bentsat horrekin sinistu nahi deu. Gero hemen badago beste kontu bat, hau esan berda, ez? Asko hitzein da, energia jabetzaz eta betikua, momentu honetan, zestuko udaletxean dagon dokumento bakarra kontu honeken, hau da. Hau dokumentu honek administratiboki ez du balio ikan, hau da, enpresak 3 udaletan sartu duen dokumentua. Hau da, intentzio deklarazio bat. Hemen aipatzea energia sozializatzearena. Hau, aitortu berda, gauza berrila dela. Hemen eraiki dian parke eoliko guztien energiaaren kudeak eta badakigu zeinen esku da hon. Iberro. Esan egitena da, kasu honetan dago juridikoki, txosten juridikorik ez dago, ez da erreza izango, baina juridikoki posibilidadeak badaude, kasu honetan, aerosorgailu hauek ekoiztutako energia hori, balizko komunitate energetiko, udal edo beste ente batzuen esku usteko. PPA bidez, epe luzerako energia kontratuen bidez, hor aukera batzuk badaude. Baina momentu honetan, ez dakagu txosten juridiko hori, guk hori egiaztatzeko. Ezin dugu ere esan, hola izangoa, ezin dugu esan. Aukera juridikoak badaudela, bai. Testu inguru honetan hori posible izangoa, galdera ikur asko, ez? Orduan, honek hori hor jartzen du, besteik ez du esaten. Orduan, hau hor da, hau domenio publikoa da, eta gero zeinen eskura da, eta nahiko bazen nueke, beste gabe, baina, ez du beste egiten da. Eta udalai ere eskaririk ez dio egiten, ez talako baino udalai eskariak egiteko garaia, ez? Gero honekin lotuta apur bat denbora epeak. Ez que denbora epeetan ere udalen garaia ez da guain. Momentu honetan, zein izango eta batez ere, hau astapenetan dago, eske aurre astapenetan dago proiektu askoz aurreratuago dagona, eta hori askoitiko udaletxeko ordezkariekin hon da, buruzai izena, buruzai ere ez dakit nondi jarreko ziloen, porque ez dakit izen horrek ez dakit ninolako lotura toponimikorik, baina, ala deitu jote, eta askoz aurreratuago dago, tramite aldetik eta askoz aurreratuago dago. Hain zuzen ere, hil honetan epea bukatzea, eta azkeneko pixkat sekuentzia zein da. Eremu, eta hau egila da, eremu hori ez da nolabaiteko eskruzio zona baten, lehen esan dituten araudietatik aparte. Orduan, eozein enpresak lehenbizi eskara bat egiten du, ditze zailo alako aurretiazko baimen administratibo hori jaurlaritzan egiten da. Hori ja eskara hori eginda dagoela badakigu. Hori jaurlaritzan egiten da. Gero, zein da, lehenbizi baimen hori jaurlaritzako ingurumen sailak ematen du, araudi guztia kontutan hartuta, eta hor ja aurreneko urratsa hasiko litzake. Urrats horren arabera ja, gero, enpresa honek lan batzuk egin behar ditu. Lanik importantiena da,
ingurumen azterketa, ingurumen eragin azterketa. Orduan, azterketa horren barruan, azterketa itzein dugu energia neurketa, jakina, hor gasumen akorda guzete, ez da gila 15 bat urte badian, neurgailua nola jarri zan, eta gero, antzeko gauza, hortik aparte ere, inberda horko migrazio abikolaren azterketa bat egin berda. Azterketa horren arabera, urte guztiko, hau da, 12 hilabetetako horko migrazio abikolaren azterketa zehaz bat egin berda. Hori legiak zorroz ditu. Eta izan berda gaina, hilabete guztitakoa. Hilabete guztitakoa, eta hau da, gertau izan dalako, beste proiekturen baten, hilabete baten espaldima azterketa hori egiten, derrior urrungo urteko hilabete berdinoko azterketa inberkoa. Zentzu hortan, legiaren arabera, zorrotza da, edo betikoa, hori idatzita da, baina hori egila da, azterketa guzti hori ere egin beharko lukete. Orduan, kontua zein da, kontua da hemen denbora epe badago, denbora epe hori, kalkulatuta gutxi gora bera, 2 urtekoa izango litzake. Udalei dago kionez, gero, egila da, baimen administratibo guzti horiek lortuta geho, ja, udalen garaia izango litzakela, batez ere, eragiten digun udalena. Hor sartzen dira, gure kasuan plan bereziak, jakina, baldin eta guk apuan ez dugu bajarriko hori zea bezala, baina, esan plan berezia, lizentziak eta barrak eta gauzak. Baina, hori mendikan, esan da, egin ez 2 urte. Hauek esan dakoan arabera, 2027an energia generatzen jarri nahi lituzkete, baldin eta esan dako baimen eta filtrotak albae horiek gaindituko balia, esan dako oindikan hau astapenetan dago, eta apur bat, pixkat, hori da, denbora aldetik bintzat, eukiko genuken denbora, eta geho, gure aldetik, ez? Guk hau jakin gendunean, da geho, ez dakit galderek eta ingo juzu, eta guk arrentasun guzti egin saiatuko, objektiboak izaten da, erantzuten, hemen, danoa gosnarketa bat egin behar dut, hori esaten degunean esate dugu, denbora bat dagoela hor, ez dakit 2 urteko ez dakit zenbat izangoan, ez dakit ingoan ere, baina, esan edut, denbora hortan, nik uste, zestuan ariketa polit bat egiteko gai izan berko genukela. Kontu honekin dauden iritzi ezberdinak, eragile ezberdinak, haude Euskal Herrian, ez dakit ez, nik liburu hau oso irakurterreza da, ez ezagunerako bidaia, mundua, klima eta ekologia krisian, Iñaki Petxarromanek idatzitakoa, berria elkar eta jakinen kolaborazioakin, eta ez, pixkat laguntzen du, ez, dimentzioa barneratzen. Eta uste proiektu honekiko kritikoa izatea zilegi dela, nola ez, bestetik ere, uste gizarte bezala kezkatu behar degula, honi buelta eman berdi jogulako, eta honi ze alternatiba, eta gero, azkenian gure herrian, ze egin nahi degun da, ze ez ere denon artean erabaki behar degulako, eta, udalaren asmoa izango litzeke, tarte hortan, hausnarketa hori egitea, proiektu honekiko kritikoak dianak, zeak dianak, bestia dianakin, alako, nola esangoet, herri hausnarketa orokor bat egitea, ez? Eta gutxi jenez, dimentzioz barneratuta, eta hemen gero, iristen danean, iristen baldima da, udalak edotan adalakoak erabaki bat hartzeko garaia, gutxi jenez, herritarrok, ahaldunduta egotia kontu honekin, azkenean, udaletxean dauden 11 personak, olako dimentzio erabakia hartzeko, ez dialako, nahikoa persona, eta herritar guztien artean egin berdalako, eta gero ere, herri hontan ere, baudelako, gai hontan, karpen interesanti egin ditzaketen personak, daukaten, jakinduri akademikoagatik, eta beste mila historien gatik, nik uste hori, udalak egin behar duela, beharrezkoa dela, eta, denbora hortan bintzat hori egin beharko gendukela. Orduan, nahi baino gero lusatu naiz, eta ez dakit, pixkat, horrekin bukatuko nuke. Garradatzen, pixkat menazaten dena, eta ekarpenak ere jasota gelditzea interesantea izango litzateke. Horregatik parte hartu nahi zuenok, altza eskua eman zuen mikrofonoa eta mesedez mikrofonotik initzein, porque hartara grabatuta geldituko dira ekarpenak. Eta mikrofonotik itzeitea ez da hiela izan bentsatzea, izutzeko arrazoia. Kaixo, txaldun, eskerrik asko. Nik harritu zait, esan desunean, hidroelektrikakin aukera gutxi dakagula.
aukera gutxi ni Hernanikoa. Bueno, zestoarra naiz berez, ez? Baina Hernani bizi naiz. Eta esan dezu aukera gutxi dagoela hidroelektrikakin. Ni gogoratzen naiz, umetan, hemen, bueno, gaur egun Oñati da herri bat, egunetik egun, behoiek ekoizten dituztela bere energia, nola esaten da, zarberrituta edo berreskuratuta, antzineko, aspaldiko hidroelektrika bat. Eta hemen nik gogoratzen naiz zestoan, gutxienez biba daudela, zean Inaziona eta Manolona zeudenez, eta gero Lasaon ere usten dut badagoela beste bat. Orduan, zergatik hain argi eta garbi esan dek ezin dala horiek berreskuratu. Bai, momentu honetan indarrean dauden bi zentral hidroelektriko daude. Garai batean, gure zean arabera, 10 ere ontzian, zestuko bailara guztitan. Momentu honetan daude bi, bada Mispiretakoa eta beste da Altzolaraz bailarakoa. Altzolaraz bailarakoa dago, bedaman, justu zestuko lurretan dago, baina ahalmen energetiko bajua. Mispiretakoa gaina salgai ontzan, pena izan zen udalak ez hartzia, baina, Mispiretakoa martxan dago eta gaina, dakan dimentzioa batikan, ekoizpen interesantia daka. Ze gertatu da gainontzeko zentral guzti horiekin, hor presa handi bat ere bainutxian badao, gero hor kanala moztu nintzen, gero, horiek, azkenean eskumena estatuarena da. Kantauriko isuri aldean dauden zentral hidroelektrikoak baimendu behar ditu Confederación Hidroeléctrica del Nortek, besteak Confederación Hidroeléctrica del Ebrok. Ze gertatzea, behin baimena, konzesio baimena 100 urtekoa iraungitzen danean, espaldi maezu berritzen, ja bukatu da. Hori da marko juridikoa, zentral hidroelektrikoena. Eta gero bestia da, zentral hidroelektrikoa egiteko presa bat, berda, ura pilatu egin berda, eta ura pilatu eta gero, ez, orduan, kontu, momentu honetan, guk arazoa dakau, Labiturri, dano, zautezu Labiturriko presa nola da, bere garaian zau esan da, zestuan, piztinan eskakizun ondila da, gu piztinan naturalan aldeko apustu dengo genuke, presa bakizuen nola da, presa puskauta da, bere garaian zubila konpontzeko presa puskatu intzalako, gero etzan itxi, gero legiak etorri zian, da, momentu honetan, presa hori izten, ez didu guzten. Eta, egia da, presa daun bezala gaina, oso egora prekaioan da, behituta bakarrik, eta laroiko hamarkadako Labiturriko zubila, eta horko presako argazkia ikusten juzuta, gara hartan gura zikina zion, oin zorion esurak garbilago dazkau, pena da, eske egia da, zentzuik ez daka, eta gero, momentu honetan ere, beste presak, ez da denbo asko, osin beltzeko presa bota intzun, urra agentziak, eta kontraesan handi bada, zeratik iretan justu dago ur konsortzioak eraikitako odi bat, bere garaian gastuak aurrezteagatik odi hori ez zuten lurperatu, eta momentu honetan odi horrek barrera bat iten du. Hau da, odi horren arabera, arraien flujua ja barrera bat iten dut, orduan guk esan genien, baina ze zentzu dauka horrelako gauzak egitea, handikan 500 metroa ja barrera bat baldin badako, barrera artifizial bat gaina, ez? Horrelako kontraesanak, pena bada, baina momentu honetan hori, bidia, eta gero momentu honetan urra agentzia gehiago udalari komunikatu dio, beste bi presa eraitsiko ditula, Ilarra Gorrikoa, Altzolaraz bailarakoa, eta bestia horre bainutxeko unutzo da hon hori, eta nahiko azkarri iten ditu, eta egila da, ekologikoki, bioaniztasunari eraginite jola, eta arraien flujoan eragiten dula. Presa batzuk eskalak izate ditue, eskala horien arabera arraiek presa gainditzeko almena badakate, baina asko murrizten du alare arraien migrazioa, eta hemen esan dan arabera, izokinaren galera, nun bai, presa horien eraikuntzaken lotuta omen dago. Ni ez naiz gai hori bai estatzeko, baina horratik esan dut, eta gero ja lehen esan dutena, marko juridikoa da, non ja, baimena iraungitzen danean, ja, berriz ezin da lortu. Ni ez da okit, hau esatia baina zagoetera, baina esan ingoet. Eskatuko nituzke interbentzio murritzak, konkretuak, harin jundaien, ze bestela azpertzen hasiko da, porque ja ordu bete eta marminetu badia, eta ezuan irikinua, ondo gustatu zaida gazalpena eta abar, baina dano konkreto izaten baina, nik uste goxua bat erroa izango ala dana. Arira esan nahi noko nuke, zera hor osinbeltzeko zentrala, badago hidroelektrika sortzeko beste sistema bat dala de bombeo. Eta hori leku egokia da. Dago erreka azpian, ibaia, zentrala pixka gorago, eta mendi pendiz handi batekin goian. Orduan daude bombeoko eraikuntzak, egiten dala goi-goian, zea bat bezala, pizina handi bat bezala,
gora igotzen da ura berriztagarriakin, eta gero beharran araberan handi jesten da zentralea ura eta berriro errekara. Eta da zirkuito itxi baten. Hori ere, hor niretzako oso egokia da. Nik ikusi izan ditut argazkiak, nola egiten dituzten, orografia nolakoa dan, eta hor leku egokiena da, nik ezagutzen detenatik. Osin beltzeko hori, orduan kontutan hartzeko. Hori itxasuan ere egiten da. Nik usten dut hemen ez dala ezer hitz egin, baina itxasuan da tendentzia handiena gaur egun energia elektrikoa sortzeko dago itxasuan. Bai flotantean, bai olatuekin, flotanteak esan nahi dut, eolikoak, vertikalak eta horizontalak ere bai, baina eta nik uste, ez dut ezer entzun da hori niretzako kontuetan hartu behar da. Itxasoak tendentzia handiena hori da. Eta lurrekoak proiektuak atzea bota dituzte pila bat Nafarroan, Teruelen eta leku askotan. Orduan, niretzako nahiko atzeatua da gaur egun lurran egiten dituzten instalazio handi horiek. Ez dakit zergatik ekarri dituzten hone horiek, baina itxasoa da aukera handiena. Eta garbiena, ez daude bideak jorratu beharrik eta ja egina daude bideak. Orduan kontuetan eukitzeko. Zean hau indikan. Motzia hartxin. Bi galdera labur, batetik Azpeitiko alkateak esan zuen 3 udalak eskutik zioa zela, alegia irizpide beraz zutela, hori hitzan argitaratutako elkarrizketa batean dator. Eta Azpeitiko udala ez dakit nahiko garden jokatu duen, baina Statkrafekiko batzuk esan zuten urtarrilean hasi zirela harremanetan, Azpeitiko alkateak esan zuen uztailean hasi zirela, komunikabide galdetu zuten udalera eta irailean etzekitela ezer udaletik esan zieten, gero komunikabideak ez zuten nahi joan zitezen sorea zura, azkenean atzera egin behar izan zuten. Orduan, Azpeitiko udalarekiko jarrera autonomoa izango du, hori batetik eta bestetik, Zestoako udalak Statkrafekiko ze iritzi dauka, porque sarean pixka bat begiratzen baduzu, ez dakit, eskuineko komunikabide generalistetan ere esaten da Norvegian arazo asko dituztela azpiegitura gehiago egiteko, Norvegiako hiritarrekin ere arazo asko dituztela, Samiekin adibidez, zentral eoliko handiena epaiek auzitegi gorenak geratua dauka, eta ilegala dela esan duen ez dute geratu, Txilen ere izugarrizko istimua dituzte Maputxeekin, zaiaz ikusi genuen zorazun zora esan zuen, bide dala inda zeolakuku esan zuen, eta oso belarron ateratzen zela Premi Etxeberriko ardi jantzat, esan dugu, porque ez dutela fitozidari botatzen. Osa, praktikamente, esan zuen, zora garria ziala zentral eolikoa, gero Statkrafen gainean ze iritzi degazuen, da ia Azpeitikiko independentia zeaten, batea zuazten. Bueno, garbi izan da, hau, Zestuko letxean aurrera ni jakinun, garbi izan da, honaztia da guztiakin, hau ni jakinun apirilean. Apirila, ez dakit, beste, dei bajaso nula, informalak izaten dira, Azpeitiko udaletik, eta egitasmo honen berri eman zitzaidala, eta dakit, WhatsAppian dakatelako, dei hori asteburuan izan zen, da urrengonean pagoetara junitzen, da argazki bat gator, ere murrei atea, eta gero bialen nio, ez dakit, horrati dakit nik, noiz jakinun, nik orduti dakit, eta gero, betikoa, guk hau, dimentsio hontako gauza bat, herritarrei adierazin bertzailea. Momentu honetan, guk juridiko udalak etzun ezer jaso. Nei tokatu zitzaten, jakina, udaltaldian hau aipatzea, gure indar politikoak egindako batzar baten aipatu zen, gero talde sustatzailea, hau da, Goienerrekin lankidetzan, udala beste herritarrekin egiten nahi dan, talde sustatzaile hori komunitatea sortzeko bilera bat egin genuen udalakin, han ere aipatu zen, baina egia zen ez genekin ezer, genekin zen beste hitzez esan dakoa, ez? Guk apiletik, hori garbi esan behar du, gero, ez zitzaigun ere esan, itxura danez egitasmoa dago, baina betiko zea hori badaukagulako, ez dakit nola ditu, arantza edo, ez? Zeratu, eta holako gozak esan inberde, baina ezer konkreturik jakin gabe ere, ez dakit, hori da kontua, ez? Eta esateko adinako informazioa esan genuen ere mutan, baina aitortu behar dago, guk apiriletik dakik lanik. Azpeitiarrak noiz egiten, ezin detezan ez dakitelako. Beste galdera,
Claro, nik ez nuen elkarrizketa hori, nik hori erantzuna, nik esan dezaketena da, momentu honetan, udalak ez gehala jarri gure arau ezberdinak ere bateratzen. Ez geha, nik guk enpresakin bilera bat, kontu hontaz, ez dugu bilera askoik ere egin. Ordu, momentu honetan ez da udalak batera guazela, ez guaz, ez gaudelako fase hortan. Ni dakit, adibidez, lehen esan dut, Azpeitiko udalaren arauak 2013koak dira. Azpeitiko udaleko arauetan eremu horri buruz jartzen duna eta zestukotan jartzen duna ez da berdina jakina, guria 86ko dialako eta guriak oso sarkitua dialako. Orduan baino ez gea bateratzen ere jarri, etzakit erantzute egiten eta jakina autonomia noski eukiko deula, gu zestua gaituk eta gaina esan detena, gure berezitasuna eta lehen esan detena kontua ez da, baino bidea euneko eunian zestuatik, bide hori, esan deguna, gu bide hori, pues ez du ikusten, bilerak egin diteu, Santa Grazi Bailarako baserritarrekin, Dakuko baserritarrekin ere bilerak egin diteu kontuenekin. Orduan, nik ez duke esango batera guazinik. Esatetena, 2022ko azaruan esate ditau, batera joan berko genukela, etzeukat batez alantzike. Berdin pentsatzen degulare ezin detezen. Ez da gitu horrekin nahiko esateten, baina, orduan, eta kontu honekin, barre mailan eztabaidak izan ditugulare, bai, aladek, normala bezala. Eta ez dik esan nahi, ez askotan bizkat, politikan gertatzen dena da, pentsatzen dela, indar politiko berdinekoak izateagatik berdin pentsatu behar degula, hori ez da osertan. Baina, gu ez da gizatik, hemen, monolitismo politikoatik, mila historien gatik, uste, nahiko zantzu badoela ere, herritarrek hori pentsatzeko, ez? Nik ez eredu politiko hortan sinisten, da nire irutzat, indar politiko baten barruan ez da hola zertan dena geritzi berdinekoak izan. Ez da beda beti dalako aberatza, ez? Orduan ezak erantzun diten, bai, egile esan hori, ez nahu gai. Nik StarCraft-ekin, honekin jakin dit, enpresa hori daolare, egileadek enpresa horren kapitala publikoa dela euneko gunean, jakina, enpresa publikoa da, horrek badu alago balio erantzi bat, baina enpresa hori ez da honea etorri Euskalduna majua alako. Enpresa horreke, naiz publikoa izan, helburu, etekinak izango ditu helburu. Kode etiko zer hitz egin daik esan dekena ere, aladek, horiek, gehiago gutxillo, interneten eta komunikabide batzutan ere. Bilduko zenbait bozeramaileek kode etiko ormangabea zuela esan duten, bai. Nik dimentsio hortako, ni azken herritar arrunda nauk, dano bezala, ni dimentsio hortako enpresa batek dinamika orbangabea izatea, eske zein da hemen orbangabea, geure burutik hasik. Bai, zegit, nik ez zeukanik elementuik enpresa horren oinik esan degera egileadek, interneten badaudela, samiekin eukitako arazoiek, enpresa azkenean multinazionalak, ez, gero hori esan da, nik ez zeukat inolako elementuik enpresa defendatzeko, aitortze ziet, ez dakit nola ditu, ez dakit ausardia noestan, ez tegoiko alako enpresa bateko ordezkariak herri tarren aurre itzita etortze hori, horrenako aldia, gu herri txikila gaitu, baina Azpeitira jentzako, 15.000 biztan, Azpeiti guretzako herri koskorra, baina Azpeiti jentzako ere. Orduan, etzakit, nik horri zea bat emate ziot, horrek ez dik esan nahi, bazio gorbeste kontzeptu bat, ez? Greenwashing hau ditzen den, etzakit. Baina, nik horri zea bat emate ziot. Eta gero... Bai, hori haitu ninik. Hori haitu ninik eta netzako, esuan, hori, esuan azalpen zuzena izan. Esan zuna, esuan, batzakit, eta esan dileno, bideo horrekin ere, gu pixkat, baneko hartuta gaudela, baina, aztapenadek eta hondikan, zeak. Gero beste gauza bat ere, esan nahi nuke kontu honekin, eta ni ez naiz gai, zein dan obia, zein dan bestio bakigu, Green Capital eta Capital Energy bakigu zeintzu dian, eta ez dut uste inoiz herritarri azalpenak ematea etorriko liatekenik. Lehenuo, enetxekin hori. Jon Zayas da,
zehazki proiektu honen zuzendaria, ingenieri zuzendaria, pixkate. Ez, bilera hortan, jakina, etzeon ze izan berrik aurre ikusteko gai hau gai sakona izan da, honek herritarren artean polemika izango zula, jakina, eta nik aldera zehatz bat egin nien, bilera, indako bilera bat hartan. Hemen Urola Erdiko gizartiak, apur bat, proiektu horren kontrakotasuna adieraziko balu, pixkat, bakatazka sozialetan, eta bertan emandako erantzuna izan zen, guk bertako gizartearen konsensurik gabe proiekturik ez dugu egiten. Hori, nahi esan ziatu, nik indago galdera baten erantzuna izan zen. Orduan, ez dakit, nahi erantzun horrek zerbait adieraztezian. Eta, ja, ara, ojungo naiz, eta ez dakit, ez? Gaur handitan igual sartzi izango da. Hemen arrisku batzuk ere badaude, eta arriskuak zein dira. Ez naiz hasiko baloratzen bat obia denek, batek esan duna, batek esan du, horreko instituto energia sozializatzeko prest daola. Hori esatia, baina hori esatetik, indikan, esan ditena txosten, arriskua da, enpresa honek hor daukan egitasmo hori bertamera utziko balu, bestiak etortzeko arriskua da, eta ez dakit, ez ez balorauko bat obia den bestian ez naiz terren hortan sartuko. Baina hor arrisku batzuk badaude. Etorriko dan horrek hauek esan dutena esateko adina, hau da, hemen ekoiztutako energia bertako herritar eta bertako jarduera ekonomikoaren esku usteko prest gaude esango du? Nik uste dezetz. Oin, esan dagoa, nik ere, hauek hori esan die, behin enpresa bat egola publikoki hori esaten dunean, juridikoki posible da hori, oin, gauden alturetan ere, ez egitez egila de, sinesgarritasuna, momentu honetan, egila de, kaloka enpresa denek mesfidantza sortze dutela, eta naturala da, mesfida tilak izatia, baina kontua da, iritxe gaitezkela momentu batea, non eta gure kasuan lehen esan detenean mugan daudela aerosorgailu horiek, esan nahi nun, aerosorgailu horiek 50 metro esplazatu ezkeo, eta adibidez, zestuan gure lurretatik kanpoa kokatuko balia, zestuko dela ja horreztaka, bideekin bai. Beste bide batzuk badaude, ni bideak, ni Odrilla Bailaran pasa naiz, da ez dakit igual zestorra naizelako, nire sentsazioa da, Odrilla Bailarako bidea egokiagoa dela zestuko baina, igual zestorra naizelako esatet hori, azpiteri izango nintzeko ez nori izango. Orduan, arrisku horiek badaude, impactua berdin jasan, eta hainaiz futurismo egiten, aitortuta, ez dakat oinarrik hau esaten nahi nezen esateko ere, baina gertaleik, hor impactua berdin jasan behar izatea, eta horreko ustikoan energia zestuarrak ez baliatzia. Baina aitortze eta hain naizela esaten oinarrik gabe, baina arrisku batzuk hor badaude. Enpresa honen kode etiko eta enpresa beste bi enpresakin hemen Urola Erdian dauden beste bi proiektu horiek kudeatzen nahi dan enpresan onduan, ez dakit, musika hobia badauka, oin. Hor, badaude, hor, arrisku guztia badaude, hor, baina egia da, kontu guzti hauek gero etorriko dira. Eta gero, ez dakit, gerta daitek ere, arrazoi ezberdinengatik, azterketa horiek egin da geho, hor ezin egin ahal izatea. Oin, beste realitatea da, Gipuzkoako kasuak hasi bakarra dela. Gipuzkoa noen dikan, eguneko honean ez dago aerosorgailu babea ere, eta hor presio handiak egongo dira, dudik ez dago. Bakarra, uste estatuko grezpan hau, provintzia bakarren eta guztien dela, zaik ez da ona. Eguneko honean, mugan bai, mugan bai. Zamerrik ez dago, elgea eta urkilako asko gaina. Bueno, ez dakit, nik gauza asko erantzun nahi nuke, baina zirazki ez dago denbora. Egin duzun azterketan, niri, punto batez zait zuzena iruditu. Iruditzen zait gaur egun egiten diren azterketak kulpa botatzen dugu jendeari, eta nire ustez hori ez da zuzena. Berez horren atzean dago sistema kapitalista bat, eta sistema kapitalista horrek izan da guri behartu gaitu bizi eredu baten bizitzea. Orain aspalditik esaten ziren ondorioak eta izaten ziren zelako kalteak ekarriko zuten eta zelako limitea zeukan hori, aspalditik zuk esan duzun moduan kritika egiten zitzaion sistema horri eta gizarteari jendea konturatzeko, baina
kapitalismo horrek oso azkarra da eta oso ondo daki guri eskuak lotu bera interesatzen zaion konsumo ereduari, segertatu da, orain konturatzen garenean zelako ondorioa benetan dakar, esate zutenak eta ez genuen sinisten, orain etxe ondoan daukagunean, oraintxe gu gehala kulpa errudunak, ez? Ez, nire ustez hori argi eta garbi dagoela ez daela hola. Eta zoritzarrez berriro, buelta ematen dio, sistema kapitalista horrek buelta ematen dio, eta saltzen digu, orain saltzen nahi digun eredu moduan, ez? Hau da, gu kapital soziala gea. Kapital soziala, nik irakurri ditut artikulo batzuk, hori ez da enpresa publiko bat, hori enpresa hori ez dakizen bat boltzan edo ni ekonomiaz ez daukat ideiarik, baina, funtzionatzen du kapitalismoaren barruan, total, ez dakit nungoa direla fonduak, militarrak baita fondo publikoa dien, eta nik ez dut ezer ez jakin nahi militarrekin, berdin zait, orduan, enpresa honek egin nahi duen niretzako lelokeri handiena gaur egun gauden limiteekin, gaur egun gauden krisi ekologikoarekin, gaur egun gauden krisi sozialekin, zelako munduanen desberdintasun edo bizi garenok, eta oraindik gu jarraitu nahi dugun modu hoberen honetaz ongi esateko eredu honetan jarraitu nahi dugula bizi, oraindik gelditzen zaigun aukera txikiak, industrializazio, esango dut, industrializazio hori gabe bizitzeko era batean, oraindik dauden lehenengo sektorean, justu harrapatu nahi duten lekuan, gelditzen diren baliabide naturalak eta bioaniztasuna eta ukitu gabe dauden lekuan, hortxe bertan, sistema horrek, esaten nahi nuena, ez? Oraintxe buelta eman, beste tuerka bat ematen du, eta ekokapitalismoaz jantxita, etortzen da, guri esateko, saltzen digula, gu behar dugun energia, gu behar duguna gainean prezio bajuan, eta gainean gu nahi badugula, negozio egin dezakegu horrekin eta guztiz. Zeren, gu parte hartu gaudela la negozio hortan. Iruditzen zait, adarra jotzea ja, arlo sakonenetakoan, ez? Eta beste gauza bat zuen artean baita, hori da, nola esaten dutena sozializatu energia eta Iberdrola energia bideratuko dutela Lasao Iberdrolakoa da, ez? Argi eta garbi. Nola ez duela zer ikusirik. Hor dago Iberdrola, berak jarriko du prezioak, berak jarriko du... Bueno, ez dakit. Nire ustez, hor Gipuzkoan jarri, beste pausa bat baita astu zitzaidan, energia eolikoarekin gaur egun ekartzen digute, saltzen diguten eredu zaharkituta daudenak. Europa mailan ja, herrialde batzutan ja debekatuta dago mendietan jarri aerosorgailu horiek handiak. Badaude beste teknikak, aurreratuta daude, badaudela beste katxarro batzuk vibrazioarekin hainbeste energia eta askoz eraginkorragoak egiten dutenak. Badaude artikulu batzuk horren inguruan. Eta ziurezki badaudela gaur egun zer nahi dutela, guri saldu ja hor ezin dutela egin, Europa mailan herrialdetan ezin dutela egin ona ekarri, ikusi dugu nola daude peninsula guztia, gelditzen zaion lan lurra, sektor burujabetza, elikadura burujabetza mantentzen zutena, txikitzen, Galizian, Andaluzian eguzkikoekin, eta oraintxe, Kantabrikoan baita, dana eolikoarekin. Nik ez diot ikusten, zentzudun bat ere proiektu hor.
jungo geha interbentzio motxak egiten, bestela ordu eta erdi dijoa, batzuk oso kontent zaudete, beste batzuk somatzen da ja erlojue behira, eta orduan interbentzio motxak egiten baitugu, hobeto bukatuko dugu, kriston zeakin baino, bueno, eskertzen da alare ekarpen guztiak, Igual ingo eskio bio hiru jaso, eta geho erantzun, porque bestela, ingo eso pelota bezala tira y afloja. A ber, akuko bidean kontra zagoetela esan dezuzuek, hori ze kapazide dakazuzuek hor, eolikoak ingoliazken kasuan, kontra etxeko ze kapazide dakazue, o modifikatzeko bideak, o jarri dakio berriz kendu iteko, ez dakit, lehen bezala usteko, ez dakit uzarreta. Beste hirugarren interbentzioa baldin bada, jasotzen dugu eta danare antzute ditugu golpea. Ikitzaldu zegori, porque horretik hori deketa. Beste interbentzioaren bada, vale, bota, eta gero erantzun dizki. Bueno, nik galdera batez, nik proiektu honen alde nitxok, baina bueno, hori argumentatzen hasiko, bakarrikan nahi izan, hori izate gu esan dek, udalak eskumen gutxi dakala proiektu honen, proiektu baldintzatzeko kontra iteko. Eta etzain nahi etorri zate burura, akorratzen hau, zestuan kantera egin. Zestuan kantera genukan, orduan ni oso gaztian nino, ni jaume bat, baina akorratzen hau nola zatezien zala lege bat zehola de interes supramunicipal, eta udalak zaukala hor ahalmenikan proiektua geratzeko, baina azkenian zestuago herriak lortu zin arrobila gehatzia, ez? Eta nahi iruditzatek, nik izton, lasaitu hartu dit, esan degenean zestuko udalak dazkan datuakin ez dula babesten, horrengoz zea proiektu hau, baina hori esan nahi dit, udalak espai babesten eta herritarrak espai proiektua ondo ikusten, ni uste baldintzatzeko edo inkluso proiektuak edatzeko ere indar handiok idezakela, ez? Bere txikitaz, nire ustez. Ez da kontua zehatzia, nik hausnarketak eta hori ez da kontua ere galderak eta zehatzen hastia nik, ez da giritziar esan da, kulpana, nik ez dut hori hola, kontzeptu kulpa eta markamenak eta hori da kontzeptu batzuk, ez da egitez pixkate. Erligiozio gehiago denak zeak, baina ez dakit. Baina, beste ipeni ez nahi zor sartuko. Nik gauza bat esangoet eta esan dezunakin. Bai. Esan dezunakin, nik lehen ere epatu dut, eredu baten gaude. Eta nik zestuko datu ekonomikoak dazkat. Esan beharrik ez dago, egun bizi gehan bezala bizitzeko industria ezinbestekoa dela. Eta esan beharrik ez dago, gure barne produktu gordinari jarduera industrialak ze ekarpen egiten dion. Jarduera industriali gabe, administrazioik ez lehoke. Hola da, nahi etzat eredu hau gustatzen, nahi honuke beste eredu bat izango bagenu. Eta zuk esan desunakin, maila batean, gauza bat egin adoze hona iteke. Ni eredu hau etzat gustatzen, baina egia da, eredu hau daukagula. Eta jarduera industriali gabe, hezkuntza, osasuna, ez da ho? Porque egia da, barne produktu gordinean, jarduera industrialaren ekarpena ikaragarria da. Aldiz lehen sektoriana, okorrezpana euneko bater ez da alatzen. Eta lehen sektorian ekarpena oindala urte jakin egin nuke izango zen. Euneko unatzen izan, baina hori da realitatea. Eta, karo, nik, eta esango, nik momentu honetan gure iritziak ere gutxiro, baina egia da, daukagun informazio hori hondikan oso urrila dela. Gauden egoeran trantzizio ordenatu bat emateko, hemen, intensitate handiko ekipamentuak beharrezkoak izango diala, nik uste neko garbi dakatu dire. Badakit hau esatia eta horren inpaktu guztia dakata. Beste askotan, beste eremu askotan eta beste zaila askotan ere egin ditugu inpaktu handiko gauzak. Urte batzuk dauzkagunok hemen gaza sartu zanean, zegintzan, karo, zegin gendun, gaza fosila, baina ezke gure ongizateako ezinbestekoa zen. Maila batean, sartu gendun. Gure ondakin biologiko guztiak ibaietara eskuteko zegin dugu. Zestuko lurzoruko mapa, lurrazpiko mapa bat hemen jarriko bagenuke, ez gehi imagina hori egiten gure lurrazpila nola dakaun. Gure ondakin biologikoak araztegira eramateko ze zulatz ontxe zeneatu du barreago ja.
€300.000, bueno, baina kolektore hori nola joan, zezu, claro, egin dauna izan da, inpakto bat egin dau, agian beste inpakto bat saiesteko, ze egila da, eta aitortu behar da, ondikan urzikin batzuk zestuan ere ibaira isurtzen dira, baina lareiko amarrakadako urola eta gaur egungo urola zorionez ez dakizte ikusik. Horra horreatu egin dugu, oin inpakto bat egin dugu, gure lurzoru bat, lurrazpi guztiak, lurrazpi jandago ez da ikusten, gazakin berdina. Gaza, urte batzuk jizuna bakizuen hundi pasatzean, pago eta ertxingaina, tipula soro eta sekulako ebakiak egin zian, lurrazpi jandago ez da ikusten inpakto bat egin zan. Eta gaza, erregai fosil bat, orduan, nik hau dana ez da egit, nire naiz aditua, herritarra arrunpan nahi, besti gabe, baina kontestu orokorra eta hau dana ikusita, nahiko konbentzituan, intensiade handiko ekipamenturik gabe, honi ez diogula bueltamako. Bestela da otor, desaskundia. Eta hau ja faktore politikoa da, hau da, eta ja eremu, ez da itzea handia dian, ozer dian. Hemen reflexio ekonomiko batekin badakio kaltetuenak zein izatean, sektore sozialek kalte berenak. Badakio ere, krisi ekonomiko handi baten ondorioa zein dan. Eta olako krisiak egon dian ere mutan politikok ize gertatzen dane badakiu. Eta hain eus ultraeskuinaz hitz egiten. Hemen dago sekulako krisi politiko-sozial bat lehertzeko arriskua kontu honekin. Eta batzuk, esan beharrik ez da ultraeskuinak ze diskurso daukan, eta hau gertatu da. Hori dana nik uste pakete batean sartu behar dela. Ze honen eragina hemen dago horratik, bate baldi magia honek eskatzen diu sekulako iraultza kultural sozial bat, eta gero gure ongizateak ere zein behar dugu. Baina hemen hasiko baginake, eta hemen neurri batzuk hartu beharko dira. Lehen esan detena, zestuak 3.008 biztanlekin permititu aldezake 300 ibilgailu, erregai fosilak erretzen ditun 300 ibilgailu egitzea permititu dezake, biztanleko puro horrekin 3.000 barkatu. Ez, gauza asko daude hor. Oin, pres gaude, gudakaun ongizate mailakin sakrifizio horiek egiteko? Egin berko dugu, baina egindare, nik ustet, eta horretik inber da usnarketa bat, bakarren batzuk gu baino askoz gehiago egitenak, hemendik atea berko gaituzte. Hortarakoa gau zientzia, hortarakoa gau teknologia, baina hemen gauza asko daude. Eta ezinbestekoena nik uste, gainean dagoen arazo honen dimentzioa barneratzia. Hori ikeragarria da. Eta gero, hemen, faktore asko daude, ez da, gero eta gizarte, ez da, adjetiboa jartzen da. Eta ja, 50 gora gaudinok ere, kontu honek tamainan ere egingo digu, gure bizitza biologikoak, emateuna, baina jo, ni pixkat gaur egunean 5 urte, 10 urte, gaurko gure umien etorkizuna, ez dakit, esatean bezala. Aparte ere, esan nahiet, bizi ongizate maila batian, egungo belaunaldiak, aurreneko aldiz aurreko belaunaldiak, baina okerro baldintza okerragotan bizitzera behartuta daude, eta kontu honekin, orduan, hau, begia da, urra hundila diala, horrek. Arregi, garregi. Gosek aldo. A ber, bideakin esan dakoa. Haudek nire iritzia, maila ondik ez gatxoek altura hortan, baina bidian kontuakin nik uste, ez dakiz gertatukoan, baina zestuko udalak badula, hau esatia, neiko ahalmen eta eskumen euki ezakela bide hori nolabait saiestu alizateko. Zeratik esatietau, alternatibak badaudelako. Ez dakit, ni ez nauk teknikua, baina esan aeten adek, alternatibak badaudelako. Guri oindik etzaigu esan zergaitik hortik, danok ezautze dugu bideo hori, badazkigu datu batzuk. Hau da, pentsau, gondolak dira, ez dakit zenbat ege direkzionaleko gondola dira, 3 motorreko zeak dira, horiek garraiatzeko zeak, kamionak, ikeragarria dira, 1,5ko pendiza baino gehiago ezin da egon. Deno dakio akuko eta hoi akutarra gondona, akuko aldapa hortan, goikotxe hartu emateko orduan, horre kamion batzu eta trazionatu ezin da gelditu izan diala, eta akutarrak, traktoriak hartu eta kamionak tira. Horregatik esate, ezke gure, teknikok ere, gure ustez bideo hori ez da bideragarria. Eta gero gaina dakaun impresioa da, bideo hori bideragarria egiteko, egin berko litzakeen txikizioa, ez dala jasangarria. Gero lakotan bakizu ez pasatzean, ondoko herriak inetzaitzea, baina ez da hori, guretzako ez da hori alternatiba zea bat.
Eta gero, esan dakoa, gauza hauek beti zeakin, porque gauza hauekin baditugulako beste hainbat adibidea, adierondiko trena da bestia, da ezin ditezan ere, baina bai momentu hontako legedien arabera, nik uste udalak euki dezakela hor, kasu hortan eta egoera hortara iritsita hori eragozteko ahalmena. Horregatik esan delen ere, hau, ez dakit ze ere mutan, da indikan astapenetan gaude, beste herri batera egin behar dela. Erantzun iten, baina egila da galderasko erantzunak ere igual ez dira zeak, izan berko luketen aina determinazioak, baina hori da ona. Eta geho, etzekak zikusik. Zestobako arrobila, ire gaztia itzan da nire bai, baina zarrona, baina nire urdan gaztian inoen, beste araudi batuan. Azkenian araudi hor lizentzio bazitxon, eta udalak ere esplotazio mua bazitxon denbora aldetik 2003a. Orduan hor, egile da katazka bat egon zala, okerrezpanoa katazka juridiko bateai, 2003ko enpresak egintzien alago proposamen bat, luzapen zea bat, eta inkluso hor gertatuan, zehon esplotazio muga baino lehenuo, delimitazio geografikoa okupatu zala. Guztiak eta gaindimentsionatu baten ondorioz. Baina hori diferentia guen. Kasu honetan ja horratik gainau. Eta hau horratik azpimarratzea. Lehen esan detena. Honek ez du esan nahi udalak inberdola ez nola gu eskumenik ez dakaun, ala balonez fuera eta iskuta ingo ez ez udala bere posizioek urdu kontu honekin nola ez. Beste asuntuek, marko juridikoaren arabera, hori erabakitzeko almena daukaten ere muan, lortu beharreko babes guztiak eta baimen guztiak eta azterketa guztiak pasa ezkeo, eta argi berdia eman ezkeo eta finanziazioak ere bakizu, udalak ez luke. Hori neko garbi, hori azkenean de, marko juridikoa beak ez dilolako udalai almentzen tamaina hortako obrak eragozteko almenik. Hori neko garbi, eta hori bai, udal esan daitela hori juridikoki guk konsulta horiek gehiago gutxi jo indizkiu, udal ere muan eta udal ere mutik kanpo ere, eta hori penadek, maila batean penadek. Eta hori oindik eta gehiago zailtzen duna da, legebiltzarrean onartu zen, egongo jaurlaritzako bi alderdiak onartu zuen lege horrekin ja hori itendekera bat. Bai. Ez dakit. Nik ulertzi, baina gero beste asuntu bazio egor. Politikan nola ezate hori ez. Ez bate gauza lehiala, pragmatismo edo posibilismoa nola hitzeza hori lehen esan detena, ez da? Bazakit ez dala bate duina hau esatia, ez? Baina, nola bait, babeste ezteken proiektu bat, nola bait, bai ala bai, egingo dala ikuste baldimaek, hau estek bat ikuspegi ezkerterretik izan dako gauza bat, aitortuta, zein berdek ere urtatik, apostu urtatik erabat desmarkatu eta nola bait hortik onura jasotzeko aukera, balego, eske hori etzak jo indikan. Hori de kontua. Hor, gauza guzti horiek berko itxu, eta gero, enaugaziko ekonomia hitz egiten eta kostu errealeta hitz egiten. Gaur egunean bagizue, energia merkatuan megabat ze prezioetan da. Esan zaigunan arabera eta hori neko egiaztatu kontua da, koste erreala gaur egunean megabat eta otamarutamo ostordukoa da. Benebizio eta kostoanak sartuta. Bagizue merkatuan energia horri prezioa zen jartzen joan eta hori zen eskura da. Gero, itziarzuk esan dagoa, juridikoki posible da. Juridikoki hor ekoiztutako energia enpresa haundi hoien kontroletik kanpo kudeatzea hori juridikoki posible da. Beste estadu batzutan errazagoa da, baina estadu hontan ere legedi aldaketa batean da, baita ere maila batean estaduko gobernu aldaketa egontzak momentutik handa, hori posible da. Juridikoki, baina, klaro, hori gauzatzeko egila da hor gauza asko pasa berduela. Errazak ez dianak hori egila da. Hori, nire ez dagoetu batxik izaitu horrik eta presik iztakat. Baina, bai gomendatuko nizueke, danon osasuneako eta berriro ere itzeiteko aukera eukiko dugulako, hau behatzitako finikitatzia. Hemen daude bi hitz eskatuta, baina leheno ere parte hartu dezuenez, eskatuko nizueke beste norbaitek nahi baldin badu, lehenengo hoi egimango dugu aukera eta geho zui biloi, bai txierrei eta bai zuri. Eta horrekin, altzau dauden interbentzio guztiak, Igor eta Iñaki besteik zein? Ondo altzau.
Bai, hau deteta eta eskat, bai. Eta Iñaki, beste inorrez. Vale. 5 interbentzio horiek danak alkarren onduan ingo izkio, erantzungo dek, eta irutzen mazatzue honekin bukatuko dugu. Irutzen mazatzue. Urtsi lehenengo, gero pasa. Komentaude soluzio irtenbide integral eta jumarrako genukela, eta hau motxien erantzutia zaila dela, baina ze bide edo nundik ikustezue, ego EH Bilduk edo nundik ikuste irtenbide integral horiek nundik jumarrako luketela. Eta gero, ikustezuen irtenbide horretan, bihazpeko proiektu honek nola enkajatzek, ez? Bai, nik bakarrik igual pixkat kontrapuntua jartzeatik baitare, nik garbi esan planteatzen dian proiektu eoliko gehienan aurka nahola. Baina baitare kontutan hartu behar dugula egoera benetan zein dan. Mundua desagertzerako bidean damak egula. Eta energia, konsumua, derrigorrezkoa dela. Are gehiago lehen esan bezala elektrifikazioan jun behar deulako, klima aldaketa gelditzeko, kotxe elektrikoak, eta zoritxarrez elektrizia konsumoak igo beharra daukagulako klima aldaketa ekiditeko. Orduan, nahi ez nahi, realitatea hori da. Eta, bueno, nik ere kezka asko sortzen dizkit, proiektu honek, nik ez nuke onartuko adibidez esan dezuena, kuko bide hori itia eta bar, baina baita ere, bestaldetik esaten da, hiru herritako elektrizitatearen 160 ekoizteko gai izango litzakela. Guri tokatzen zaigun dorre horrek, gure elektrizitatean 160 sortuko lukela. Horrekin esan nahi baitare, impactu ekologikoa proiektu eoliko guztietan ez dela berdina. Nik gazume batien ez nuke inolaz onartuko. Hanin berdan txikizilua eremu karstiko bat ez dakiz zer, ertxina batien ere ez. Baina beste eremu bat laua baldin bada, geologikoki ez baldin bada karst eremua, impactua murritzagoa baldin bada, ez dut esanten honekin alde nagorik, baina iruditzen zait hor behar bada impactua txikiago izan lekela beste hainbat areatan baino. Baina aztertu beharko litzake hor daude beste faktore asko. Hegazti egiten diren eraginak, eta nik ez dauzkat datuak posizionatzeko garbi, baina bai beste batzutan oso garbiak eten bezala ez nituzkela onartuko, hemen duda sortzen zaizkit ikusita baitare daukagun realitatea zein dan. Ze emergentzi egoera bat eta mundua desagertzera joalako. Biztanle batzuk Pasa Iñakiri. Biztanle batzuk bialdin berdi hori tema. A ver. A ver, ni esan dago 2007an jau produzioa non berdula ez? Berez, ala planteatzek. Gero erantzun gai, ingaldera eta gero erantzun gai. 2007an proiektu hau ja produzioa jartzeko planteatzek. Hola, esan dago 2007an ja produzioa non litzakela. Bai, baina, ze galdetu behar dio? Dekasuntua hori proiektu hori ikizatek ez dola bat avanzauta, baina ez da iruditzen margen gutxi dola, eta hori ikuste baino gehiago avanzauta dola proiektua. Ota zazpilean produzio numero hau? Apunta, danak galderak, gaztuko zaski bezala da. Itziar labur, Bueno, nik gauza pare bat komentan nun, gazaren historiagin, nik ez nago ados gazaren sartzea lurrazpian gauza ona izan zala, nire ustez oso txarra izan zan, ongi izatea hobe bizitzea dela, ni zalantzan daukat, nik ez nago ados, ongi izatearen hau benetako hobe bizitzea dela, zergatik ekarri duelako kalte handiak ere bai, eta ekartzen
suposatzen duen adibidez bizi aldaketa hau energiaren konsumo horren esker makinak 24 orduko makinak hori prest edukitzea, kaleko edo herriko kaleak paperez beteta egotea, plastikoa ez dakizen neurrian erabiltzea, dana hori sistema horren makina martxan jartzeko, ez dakit, uste gauza horiek ez zeukaten sentido askorik, ez? Eta gero, bai, oso larri, bueno, ez dut inundikin, ez dut ulertzen nola norbaitek izan daiteke, ez, jartzen badutela gazumen, ez, baina jartzen badutela hor zainun bai. Ostia, eta zer da ezberdintasuna dago. Hor jende bizi den hor, baserritarra bizi direna, balio gehiago daukat, harria karstikoak Euskal Herriko bizi modua, Euskal Herriko paisaia, Euskal Herriko hori bost inporta, ez dut ulertzen benetan. Por alusiones, baino labur bitzetan, Bueno, nik ez da kontrakorik esan, nik baserritarrak asko inportaz eskit, eta olako proiektu bat egitekotan nik uste konpentsatu beharko liazkela kaltiek, eta inkluso irabazten arten beharko luketela horiek, eta eremu hori oso degradatua da baitare, lazo eremuan seguru asko gaur egun daukagun impacto ekologiko handienetako bat, hor 600 hektare inguru dazkau koniferaz beteta, behar bada oain esaten egin impactuak baino impactu handiagoak, eta horien aurkaz dugu ezar egiten. Nien nioa beste hori buruz ez ezarrezan, baina nire ados nago baserritarra babestu berdiala eta beste gauza askorekin. Baina, hori beste kontu batzu dira. Ados, azkeneko interbentzioa. Bai, nik jarrita da bai. Galdera baino nik argitu nahi dut enpresa honetaz, nidakitenez, enpresa publiko Starcraft publikoa da eunetik egun, baita ere Norges Bank Noruegan, eta Norges Bank dauka Iberdolan nidakitenez 3. akzionista da. Orduan hor Iberdolakin deno dakagu memoria bat hemen, nahiko narraza, nahiko zikina, ez? Orduan nik usten dut pantalla bat bezala jarri digula, baina nik usten dut beste edozein enpresa bezala dela. Kapitalista hutsa, eta nahi dutela, gero beste aldetik, hemen jarri nahi dituzten eolikoak dira, nola esaten da, maulaz, esan nahi dut, atzeratutako teknologia da. Ezin dute erabili hau itxasoa, gaur egun dena itxasoa dijoa. Eta abet daude, nola esaten da, sortuta gatzagabeko atmosfera batean funtzionatzeko, itxasoako ez dute balio. Horregatik sartu nahi diguzte, nik usteetan, sartu nahi diguzte, forzatu da pixkat. Gero, esan dek, aspetiko bildukin da, hor ez dazkazutela lotura, ideologikoak agian bai, baina estrategikoak ez. Ni nahi nuke eukitzea zuek loturak, Nafarroako bildukin, bildukin, da hor dela gutxi egin zuen artikulu oso bikaina Laura Aznal, hau da Nafarroako diputatu bat, eta da urrungo lehendakari hautatuko dana edo ez dakitzearez. Honek pixkat damua saltzen du. Nafarroan ateak zabaltzea hainbeste eolikak. Nafarroak sortzen du behar duna baino eunetik 162% gehiago, eunetik. Orduan, hemen badakigu, oain azten ari geha hemen, Nafarroak dela 10 urte egin zituzten pausoak. Hemen atzeratuta baina damututa daude. Orduan, nik usten dut, haiekin harreman gertukoago euki behar dugula, aspitikoakin baino. Guk ez dakagu esperientzia, eta haien nahiko damua jaso dute. Guztia betan. Besterik ez, eskarrik asko. Behatzik bost gutxia, hau behatzik eta bosteako bukauko hauake, nik uste txalota nahi gori nukela. Ale, venga.
Ez ez lehen esan daitena, ez da honi, errespetan zaitute iritzianak, eta, bueno, pues, dudako zalantza da oski gunai erantzun goiet beste valorazioak, ba, igualdia valorazioak, o pentsa moldeak, ni konpartitu ditzakete, hemen gauden dano bezala. Apur bat, Xabierrek egindako galdera, bueno, ez urtzik egin dugu. Bueno, irtenbide integrala bat, lehen esan dena, ez dakago ez erregin da, bat zein da, askunderen mugak. Nolabait, muga horietara itzultzeko zer egin behar dugu. Bat, murrizketa egiteko orduan, egitea da, ni momentu honetan, hemen ez nago ere inoi lezioik emateko, guz gaude inoi lezioik emateko, porque egia gobernatzen udal bat esate izuet, erretzen nahi dela, pues urtean gasoil litro pilua. Orduan, azteko margen haundila dakau. Orduan, egin behar dauna da, azterketa bat, esan dezagun, krisi sozial, politiko, ekonomiko itzelik sortu gabe, zein izango litzake aukera erreala batetikan murrizketa horiek egiteko. Lehen esan detena, hemen sekulako arrisua daude, eta nik uste gaina eremu askotan, hemen bai enpresak eta bai, bueno, pues eremu politiko ere kokatzen nahi dela, ez? Orduan, lehenbizi azterketa hori inberko, gure kasuan zestuan inberko dugu, azterketa bat, zein da zestoarrok momentu hontan era duin batian konsumitu beharreko energiaren muga. Ez da ariketa erresa hau. Nik horretik esatet, hemen derre horien behar dugu, amarkada bat, zientzilere ganak esaten nahi dira, amarkada bat daukagula. Amarkada bat daukagula, lehen esan dugun berotegi efektu hori, bi gradotik berakoa izateko, ze hortik gora kataklismoa dator, hori danoak, hori aztertu egin behar dugu. Gero bestetik ere energetikoki ikusi behar dugu, bai, gainuntzeko berriztagarriak, egia da, nilen estimazioa bota, baina, eguzki energiarekin lortu genezaken gehiena zein da. Horrek ere impactua dauka, plaka fotovoltaikoak eraikitziak ere bere aztarna ekologiko guzteko, dana daka hemen impactua. Orduan, azterketa orokor bat egin beharko dugu, eta bat guri dagokigu, batetikan, erakunde publiko bezala, gure eraikinen inguruko azterketa orokor bat egitea, lehen esan detena, energia sistema irauli egin behar dugu. Elektrifikazioako, eta, bueno, hemen beste anekdota txiki bat guk, bakizue, igailoa kargatzeko, kargagailu elektriko bat jarri genuen, horren kudeak eta egiteko software badakau, software, aske edo zango, jenerren bueltan egin genuen, park and charge, kontua da, horreko hastian ja, software horren jabe, akziona egin dala. Honekin, esate izuet, akziona bakizu zer dan, ez detalle bat bestela, nola idean kolokatzen, ez, urduan, hori da, energia sistema iraultzeko, era nolabait buru jabe batetik, ez da erreza hau. Orduan, helburua zein izango litzake, bat, lortzia alik eta impactorik txikilena eginda, burujabetza energetikoa. Burujabetza energetikoa lortzeko bidean sekulako ariketa egin beharra dakau, eta bada murrizketarena. Talen esan detena, kontua zein da, hau ez dugu urte betian ningo, bitan ere ez, iruan ere ez, hemen pedagogia ariketa ikaragarri bat egin behar da. Ni beste gauza bat ulertze ez detena da, gaur rengo gure hezkuntza sistemak, nola arraiotan ez dakan hau, eskola primariotan eta abarretan ja gai zentral bezala. Gure kurrikulumetan hau ez da agerture egiten. Hau ez da agerture egiten. Orduan hori ez da posible. Eta horreati da kontua, hamarkada hontan egin behar duela hau. Eta nik pixkatu ikuspegi integrala hori esate. Eta gero, nik errepikatu gaitu horretik, era ordenatu baten gizartea purketa bortiz bat sortu gabe hau egin behar baldin bada, impactua asumitu beharra dakau. Ez dakit, zainun izan behar duen, impactua da asumitu beharra dakau. Adierazgarria da, Greta Thunbergek energia nuklearrari buruz esan duen, ez naiz Greta Thunberg behatik, bezik eta beha inguratzen duen movimentu Fridays for Future. Pero esan du, eraikita duen zentral nuklearrak mantendu inberko diala. Hori oso fuertea da. Greenpeaceko sortzaile batek, Michael Sheldon, estatu atuarra, ze zantzun ere. Gauden egoera ere itxita, energia nuklearra asumitu behar dugu. Eta oso fuertea da. Eta asumigarriak dira Harrisburg, Chernobyl eta Fukushima. Induten asumigarria, pentsatu zenbat jainoko zelan da. Hori esan du Greenpeaceko sortzaile batek eta bere garaian energia nuklearren aurkako militante sutsu bat izan dako batek. Orduan hau dana, ez da egit, oso esaten detena, dimentzioa daka ikeragarria, eta gero bestia ere integraltasun hortan lehen esan detena. Erabaki beharko dugu gure ere muan, da ez soilik zestuan bakarrik, baina ez Gipuzkoa eta gure lurraldean, gure zatiketa administratioan arabera, eta esan dekena Nafarroan ere, gara koindela gutxi artikulu interesante bat atea zian, emango eraikin eolikoen inguruan, inakik izan da iragurrin. Esan detena da,
ez dakigu benetan zenbat eoliko behar ditugun, adibidez. Osea, lehen esan detena, trantsizio energetiko hortan egin ditzakegun murrizketa errealak egin garriak digena, porque asko murriztu genezake. Hori dana eginda, zenbat, adibidez, parke eoliko egitea da pues, justua eta jasangarria. Hori, ariketa hori egin gabe da. Horregatik esan denik, ariketa hori egin gabe, hemen, parke eolikoak ere egitzen hastia, pues ez da zerilua. Eta nik hori esatet, ez dakit, indar politiko batek, egitzaken erizpideak eukita. Uztet, libre geomerrekera, pentsatzen duguna esateko, orduan, hori aztertu inberda. Eta ja, inberko da, azterketa orokor bat, non azterketa horren arabera esaten zaigun, urola erdia kontutan hartuta Gipuzkoako beste lau bailarak buru jabetza energetikora begira eta erregai fosilak ordezkatzeko, ez dakit, hainbeste parke eoliko berdia, ez dakit, eske bestela oso zea da, bestela, orduan, hori egin gabe da, eta hori egin gabe, nire egila esan, horako proiektuak beste gabe egitea ez zait iruditzen, orduan, ez dakit hori inda egongoan, baina egila da, denbora atzera kontaketa zita daula eta denbora kontra daukagula. Orduan, bizkat integrala esatetenean hori esatet. Gero, adibidez, badia ereduak, ez? Ibilgailuekin, ez dakit, urte mordua dia, 30 urte badia, Mexiko DF-en, kotxiak, matrikulan arabera, egun batian zirkulatu dezakete eta beste egun batzutan ez. Hori honea ere alde bengoa. Garraio publikoan sistema, ni garraio munduan, ez dentzian, baina garraio munduan egiten lana eta gauza batzu dia bizkat harrigarriak, ez? Hiribururako bidaiari kopuru ikeragarri jo da, eta badakizu presioekin ondan aldaketakin, aldiz urola barruko bidaiari kopurua bera dijoa. Eta zestuko geltoketan jarri eta badakizue, 15 minuturo, 20 minuturo, ordute gire behiturien gau tuzak gau, asko urola erdian, hain naiz. Eta bidaiari kopurua urola erdian bera dijoa. Egitea da hiribururakoa ikeragarri jo da. Orduan, badaude gauza batzuk, lehen esan detena, kultura aldaketa ikeragarri bat egin behar dugu, danok. Eta nik pixkat integral hori eta hau dana, inberda, antolatu ordenatu, eta gero ezinbestien hemen kontsentsu politiko orokor bat behar da, kontsentsu politiko sozial orokor bat behar da. Ezin duguna da, kontuen egin, ezin dugu, kontrakotasunak, iritzi ezberdinak, ez da behidatu beharra dago hau. Hau gizarte bezala inberdu, konsensu orokor bat egin. Bestela, konsensuri gabe, ez tetik ustenik baldintzei gau behar bezala itxeko. Eta gero, okor espanatxeok, Iñaki, ez nik 2007koa bek apur bat behaiek esan dakoa, Egiladek, batez ere, gure inguru gertuenean eraikidean parkiak behituta itxuraz, lehen esan deten tramitazio guztiak galbaedanak pasatzen baditu, 2 urtean horiek pasatakeo, kalkulo 2022 gatxauek, eraikitzeko almena, 2 urtean baziok hori eraikitzea. Baziok hori eraikitzea. Batez ere, gehiago gutxi galdetu dugulako, beste ere mugatzutako udalek bazemat irauntzuten eta da orduan, bairudi denbora erreala dela. Baldinetan lehen esan deten, galbae guzti horiek pasatzen baldin baditu. Horidek esan zaiguna. Hau da, 2027an, energia generatzen egotea horreik uste dutela behaiek, baina lehen esan detena, baldin eta galbae guzti horiek pasako balia. Eki betzakio, hemen egitea, bere garaian, gasumen bakizuan, neurgailua neontzan, ez da gizen bademoran, ondigan, etzion zestuko lurretan, baina esan edetena, ondik ez dakigu bertan bera esatik geldiu zen, ni galdetu edo errezilgo alkati leon galdetu nio, hori zatik geldituan bertan bera, porque batetik ez da geldiu zen da, ez da gizatik, baina, eta kontu honekin ondikan, eta, beste astu zaten ezer. Eta, nun da osea? Aldein aldu? Lo hartu alde? Lo hartu alde? Bueno. Baina, ikiteko bukaera. Ike emate. Bajau. Egon, etxegarrek zesateko da, eta askarritzia... Bai, nik komentatu nahi nun, ez dakit nola sartu. Badaudela konsumo pilo bat, aldaketa nola izan behar den, badaudela aldaketa sume eta normal eta beharrezko
pilo bat. Eta besteen artean, zergatik jarraitu behar dugula, ez daki zenbat presupuestoa, zenbat dirua eta zenbat energia gastatzen armamentuan. Hor txekentzen badegula erditik, desente jeitsiko zirela konsumoa. Lehen adierazi duzun katxarroan, zer konsumoa da gurea eta zer konsumoa da industriarena, abismo handia badago. Industria hori ze modua izan behar den. Herriko ibilgailuak zergatik jarraitu behar dute, zergatik ordezkatu behar dugu fosileak elektrikoarekin, zergatik ezin dugula kendu zuzenean gauza horiek. Adibideak beste gunean komentatzen nun, Kuban izan dute momentu batean gelditu ziren energiari gabe eta egunetik, gauetik egunera aldatu behar zuten. Historia lortu zuten, aldatu zuten, makinaren erabili ordez, atentzio zuzenian, ez dakit, badaude moduak, duela 100 urte, duela 200 urte, ez ginen bizitzen gean aparatuekin eta konsumo elektrikoarekin, posiblea da bizitzea beste modu batean. Ados, venga, itxi. Bueno, beste gabe, eskerrik asko etortzeatik, guri gustatu litzaizuke hausnarketa hori egitea eta elkarren berri izango dugu.